Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, guztiz murgildu gara 2022an, baina gezurra dirudien arren, gaurkoa da urteko lehen osteguna guretzat. Horrek esan nahi du, Oiana Maritorenari urte berria opa behar diogula. Urte berrion bai, Orientetik datozen eta Orientera doazen erregeak direla medio, bigarren kafeko laborategira gerturatu gabe nengoen oraindik. Ikusten duzun moduan, denak berdin jarraitzen du. Liburuz gainezka daukagu maila, dotore dago gure txokoa, eta zu ikusteko irrikan geunden. Arte eszenikoen proposamenak nahi ditugu. Badakizu beti bezala, zerrenda luzea prestatu doala gaurkoan ere. Berri asko dakartzat gainera. Baina hasi aurretik, aizue, musika pixka bat jarriko didazue? Bigarren kafeko koreografia egin aurretik pixka bat. Giarrak berotu beharko ditunik. Tira, urtarriaren 13 izan da, behartuta gaude abesti honekin astera. Urtarrilak 13 ostirala, urteak ikusi ez zaitu dala. Aspaldi hontan ez dizut idatzi, baina behin ere zaitut ahantzi. Abestu lasai Oiana? Oso kantua proposada gainera zuretzat, aspaldi ez zaitugu ikusi, baina ez zaitugu ahantzi. Lo sintxari. Egia esan gaur goizan esnatu eta eguna begiratu dudanean, abestia etorri zaiburura, Eta pentsa, 2003 urtekoa da. Ez da urtarriko bakarra, Datorren ostegunean, La Oreja de Van Gogh talde donostiarraren 20 de enero abestia tokatuko zaigu. Gainera San Sebastian eguna izan da. Bai, San Sebastian eguna, baina egun araro xamarra. Donostia bigarren urtez danborra darik gabe geratuko baita. Udala aurren eta helduen konpainietako ordezkariekin batzartu zen eta urtarriaren 20an ez da danborotxik entzungo hirien edo behintzatez zorrela modu orokorrean. Helduen danborrik behintzatez. Ikasleenak ordea gaur jakingo dugu azkenan zer den. Udalak eta aur danborradetako ordezkariek bilera egin zuten eta aur danborra da ohikoa ez den modu batean, osasun egoerari egokituta, egin alizateko proposamena aztertzen ari dira. Azpeitiko aur danborrada ere bertan bera uztea erabaki dute. Osasun egoera honek gure festak aztoratu ditu. Hala ere abestiekin jarraitu dezakegu ezta? Zuk igo volumena Amaiari. Buscando mi cara, la madrugada del 20 de enero saliendo del tren. Me pregunté qué sería sin ti el resto de mi vida. Y desde entonces te quiero, te adoro y te vuelvo a querer. Ez pentsa, urte guztian zehar dauzkagu datei eskenitako abestiak, osatuko dugu zerrenda? Bai, guazen. Urtarrilekoak aipatuta, Sarkor taldeak onera zioen 2008an kaleratutako Zu barik ez daukantan. Otsaiak 18, berriz ere barruan. Astra geure eginez putre ugari dabilegan inguruotan, gu bota nahi eta ezinez. Eta Javier Muguruzak Otsaiaren 7 aipatzen du. Tira, Otsaia eta Marta izeneko neska bat. Otsaiaren 7 igandea. Marta urrutitik ikusi du beste neska batekin. Izketan zijoa zen. Eta martxoari abesti asko eskaini zaizkio, bereziki Gasteizko martxoaren 3ko gertakariei. 1976ko martxoaren 3an Zaramagako Asisko San Francisco Elizaren barruan biltzarra egiten ari ziren milaka langilei gas negar eragileak jaurti zizkieten poliziek indarrez aterarazteko eta Elizaren ate bakarretik irteten zireneran 2000 tiro baino gehiago bota zizkieten. 5 lagun hil zituzten eta 150 zauritu. Kuraia, Zesatek eta Betagarri taldeek gertakari horri buruzko abestiak egin zituzten. Baina martxoa aipatzen duen beste abesti bat aukeratu nahiko nukenik. Olat Salvadorren ahotsari. Gaur martxoak 18 eta portuak bibarku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino,
zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau alak nahi eta hain zabiltza. Martxoak 18 eta Portuan bi barkudio latze gainera duela egun batzuk bere urtebetetze eguna izan zen eta ez genuen zoriondu, beraz une hau probestuko dugu horretarako. Zorionak, Olatz. Zorionak bai, eta horrela, apirilera iritsi gara. Apirilaren 20 zehazki, Ruper Ordorikaren abestiak dioen moduan. Apirilaren 20 gaur heldu da, edatzaren kantutxoak kantuak eskutik dakar, ahots bat bakan, ahots bat berarekin, izkutuko ahotso. Eta maiatzaren lehenari buruzko abestiak ere baditugu. Langileen nazioarteko egunari letra asko eskaini zaizkio. Izan ere, 1889an, Parisen aldarrikatu zutenetik, maiatzaren 1 Chicagoko martiria komentzeko eta langileen eskubideen eskabidea egiteko eguna da. 1886ko maiatzaren 1 Chicagon sindikalari anarkista batzuek greba bat hasi zuten 8 orduko lanaldia eskatzeko. 3 egun pasa ondoren, grebaren une gorenean, Jaimarteko matxinada piztu eta greba bukatzeko 8 langile epaitu eta 5 heriotza zigorra jaso zuten. Gertakari horrez gain, Euskal Herrian badugu maiatzeko beste gertakari garrantzitsua, Orion balea agertu zenekoa. Oro. 1900 lehenengo urtia, maiatzaren 14 egunian, Orioko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzikaldia. Orioko baleari 20 bertso anonimo dira, 1901 urtekoak. Benito Lertxundi Oriotarrak 1977 urtean, bertsio laburtuan, Euskal Abesti herrikoi bihurtuak. 1901 maiatzaren 14an, Orion balea bat nola arrantzatu zuten kontatzen du. Bizkaiko golkoan harrapatutako azken sardako balea izan zen, eta Orioko arrantzaleek arpoirik gabe dinamita erabili zuten animalia hiltzeko. Ba, ekainan ere baditugu kantan mordoa, Mikel Urdangarinek adibidez 2 abestitan aipatzen du. Besoa kantan honela dio. Ekainaren 6 da Laztana Barrionik ez irratian. Eta ekainak 27 kantan aldiz, Ekainak 27 2002 urtean, aupa mutil, zetan zabiz, azkenian idazten dautxut. Baina tira, ekaina aipatu ezkero, San Juan gaua ere aipatu behar dugu, ezta? Beraz... Nik uste bendetaren ekainako 24. Bai, oso aproposa. Ekainako 24 gabon, berrian zer berri, nure amako guzti. Eta zeuena egin, idatzi soilez ez dut minau, inolan patzerik, horrelan taraman bezala, ezeak naramani. Uztaia beti izan ohi da hilabete lasaia. Bueno, Olimpiar jokuak daude batzuentzat. Eta San Ferminak. Bueno, bai, baina musikan ez dira besti asko topatzen. Bakarra esango nuke, Negu Gorriak taldearen Txakito. Nola daukagun txata, segitan egingo izugu kaso guztioi, lasai, ufa. Ibakuxa taldeak 2016an argitaratutako diskoan abuztuak 6 deituriko abesti bat dauka. Nik beste bat aipatu nahi nuen. Dagoeneko 4 itzal taldea ez da existitzen, baina Xabi Solanok sortutako talde honek ere aipatzen du abuztua. Ui, ama, Xabi. Ui, boteia baten barruan zaude, Xabi. Ez zaitu gontzuten. Balearen barruan. Balearen barruan. Kondu, Xabi, dinamita. Kontuz. Kontu zoriotarrekin.
Bueno, irailean dorre bikien atentatuetan oinarritutako kanta asko ere baditugu, hainbestetan entzun dugun galdera egiten digu Betagarrik 2001ko iraiak 10, non nintzen orduan? Berri txarrak taldeak beste galdera bat egiten digu. Non gauden eta nola geunden, iraiak 11 baino lehen. Kaserna taldeak bere estreinako diskoan iraiak 11 izeneko kantu bat sartu du. Hori bai, New Yorkez gain La Moneda aipatzen dute. Iraiak 11.001, New York baino lehen izan zen La Moneda, 17 urte dugun bakar bat, zeinote, oroitzen dena. Zuk 2021ko abesti bat aukeratu duzu, baina urriko kantak aipatzeko nik 2091era joko dut. Nora? 2000 Barkatu, 1900 eta 91era. Baldin bada taldeak 1992ko urriaren 12 aipatzen du bertan. 1991, Nik badut zarrago bat. Jesus, karta jokoa dirudi honek. Bota. 1990ko Pantxoa eta Peioren 1997 urriak 3 egun hartan frantses polizia errefuxiatuen etxeetan sartu zen iparraldean. Urriak 3 larun bata herriunen historian Dolorezko bizkietan idazik gelditu da Dolorezko bizkietan idatzik gelditu da. Azaroan oso famatua da Guns N' Roses taldearen November Rain, azaroko euria. Edo Green Day taldearen Wake Me Up When September Ends. Eta euskaraz Tapia eta Leturiaren gezurtiak. Gutxietan azaroaren 7an, pinpita panpakaino nazuak Irunen ta Hondarribian. Zerrote ziran hainbeste soinu altxatu ginen abilan. Eta iritsi gara, Oiana. Jakina, abendura. Itxasertzera joan gina. Ruperren abenduaren lehena, Sarkoren abenduaren 24. Bai, baina gaurkoan ibilbedi taldearen 10 aukeratu dugu. Hemendik aurrera abenduaren 19 guztietan talde nafarra zoroituko gara. Egua heldu zaigu bizkor, egia esango izago, abenduak 19 ditu, gaur ez zaitut deitu, txiste bat musu bi pantailan, komete la vidaren. Haze errepasoa eman diogun urteari, Bai, nik gustora jarraituko nuke abestiak entzutene, baina dagoeneko prest dugu gure lehen kolaboratzailea. Maria Romero Laspiur hementxe da gurekin, urte berria, indar berriztuak, inspirazio iturri berriak. Gauza asko ditu aipatzeko gure diseinatzaile gustukoenak. Gainera, gonbidatu bat dakar, Inigo Puerta, zer kontatzen digun? Eta arte eszenikoen tartean, Esti Curiel Prieto elkarrizketatuko dugu. Ba, hoixe. El canto del locoren bat, Iruñeko zezen plaza, Pati Smith Donostian eta Green Day Barcelona, musikarena aitarena. Ba horixe, martxartzeko moduan garela, ez? Bai, urtarriak 13 dituela, baina ez garela zueta zaztu. Urtarriak 13 ditu bai eta ez da ostirala, osteguna da, ongietorri guztioi bigarren kafera. Zuekin Jaun Andreo gaur maigainean zegoen txokolate txuri tableta osoa janduen emakumea. Eta gauzat esango dizut, Maitena eta zure artean barkatu, bukatu duzue ostiralean Maigorostiagak ekarri zuen azken tableta. Eta hau ez da jandu zuenarekin arazorik dugula, Baina Maigorostiaga ekarri zuen bezalaxe beste gere ekar dezakezue. Oiana Maritoren agenbe, arratsaldeon! Arratsaldeon, bai.
kuadrilateroaren beste aldean Wallapopeko erregina, salmenta eta eskaintza eta beharraren arteko borroketan trebatutako emakumea. Berastik eta albizturgo alaba. Ja, mesedez nahikoa da. Arratxaldeon. Arratxaldeon, Goiuri ez eizarandia. Arratxaldeon. Somos hija Walapopa. So gaizki ez dakin negoziatzen. Hizketan ari zaizuena Iñigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 315 ditu gure misioaren arabera. Arratsaldeak 4 eta 4 den historiako sarrerarik luzena ere egin dugu gaur 3. eta 15. honetan. Urtarrilak 13 bai osteguna eta gu hemen zuekin gozatzeko presto ongitorri guztioi bigarren kafera. Walking down the road, places where you have grown. Many things to see, always downwardly. Jon Etxabe Arzuaga, Gundroxonen monat mai, ez dugu sondu lertu. Guk ere maite zaitugu, baina. Ez, da, maiatzeko hilabete zoragarrian. Gundroxonen monat mai. Nio kantua da. Kantua da. Ari ginelako Bai. Ba, idatzi dugu Jon Etxabek, idatzi Arkakusok ere, Orioko balea, kaixo. Hor arazoak, ez? Orioko balearekin. Bai, ze... Betiskan bila da, ze zarauztarrek eta getariarrek ere diote eurak izan zirela. Balea harrapatzen azkenak. Gorka dio San Juan, Hernani. Hor galdu inaiz ni gorka. San Juan eguna Hernanin gaua. San Juanak Hernanin, bale. No, zuek zoazte idazten kontestu batekin, gu gaude sarrean erabat murgilduta, eta gero ikusten ditugu eta testu ingura falta zaigu batutan. Bueno, eta herrieta egin didate, Zer? Uztaieko asunto honekin sarri-sarrin aipatzen dela uztaia. Eta nik ez du dela aipatu. Bai, bueno, eta asko gongo dira, baina Goiurik nazioarteko fanak ditu diote mendik. San Fermin edo sarri-sarrin ere aipatzen da, ez aserretu, eta que fuerte. Txokolate zalea zarelako bestela, X máxima Goiuri ingolizuke. Karo, bai, zentsuratu egin nau. Wow. Barkatu esan du Goiurik eta... Nik barkamena eskatu diot, ea... Ondoren Arkakusok, 1981, jajaja, ni jaio nintzen urtea, 1981, bale. Barkatu, Oiana ere, konfunditu daiteke. Jendia. Bueno, hemen gauza bat argitu behar dugu, Arkakusok herrieta egin didala sarri-sarri ez aipatzagatik, uztaia esaten omen duelako, baina orain aitortu du. Bueno, ez da aipatzen, baina ulertzen da. Baina ez balin bada aipatzen, Arkakuso... Ez digu balio. Ez ditu gure irizpideak betetzen. Hoixe. Eta gero dio Arkakuso, ni kontzertu horretan egon nintzen. El Canto del Locoren Iruñeko kontzertuan. Ibilbediko abestiak aipatzen duelako El Canto del Lokoko Iruñeko kontzertua. Testinguru, aberda hemen. Egunon, Iñigo! Nire lehenengo kontzertua izan zen, eski Iñigi nire lagun batzuk zioten bezala, el que no corre vuela. Bai, ostras. Haupa, Oiane, urte berri on. Oiane jartzen du, baina, bai, bale. Txokolatea, zer erosi saldu nahi duzu, Goiuri egin bombo pixkat, agian entzuleren batek saldu erosi nahi dizu. Ez da profesionala, ez dugu egingo. Baina, sartzen bali mazate Walapopen eta Goiuri idazten bali mazu. Argituko duzu. Agertuko da. Mesedez! Eta zer regateatu oso fuerte, ze Goiuri urduri jartzen da, eta esatik, Iñigo, eske honek esan dit ez dakizeta, zema jetxiko jota. Eta goiz guztiala. Nik gauza konparitu egiten ditut. Eta programa egin gabe. Ez egin daukagu. Bueno, egin daukagula. Maria Romero Laspiur prest etorri da, Oianak ere ekarri du bere zatitxoa, Goiurik ere egin du berea, eta ni torri nahi zona, eta esan bueno, atxaldeon, zer da? Ez, broma dela.
maite duten tarteari heldu behar diogu, ez dakite Inigori inork azaldu dion zer den maite duten kontu hau, baina lasai oraintxe azalduko dizugu, ezkezkatu azken utziko dizugu pentsatzeko denbora eduki dezazun. Maite duten tartea entzule zuk ezagutzen duzu, entzule ohikoa bazara, baina akaso gaur lehenengo aldiz deskubritu duzu bizitza aldatuko dizun irratsaio hau, bigarren kafea naiz irratiaren sintonian, egunero arratsaldeko 4:00 6:00 eta ez dakizu zer den maite duta. Oso erresa, guk esaten dugu egunero maite dugun zerbait. Egia da, saioak aurrera joan diren enean, beste aukerak ere bilatu ditugula, eta orduan guk maite dut ez, edo maiteko nuke, 3 aukerak dauzkagula. Baina zuentzat, lehenengo aukerarekin nahikoa, zer maite duzu, edo zer gauza izan daiteke, ez dakit, beti adibide berdintxuek bururatzen zaizkit, baina goizetan, eguzkiak, pertsianak uzten dituen zirrikitu horietatik, esnatzea, edo kafe usaina, adibidez saio hontan kafe usaina asko gustatzen zaigu. Edo etortzea zuren lankide bat, ostiral batean, txokolate tableta batzuekin. Edo ostegun batean, etortzea hori ere maite dugu. Gauz asko maite ditugu. Gaur zen maite du, Iana Maritorena genbek. Lanera iritsi da txokolata aurkitzea. Ez hori esan nahi nuena, baina hori ere ez pentsa. Agia esan ez dut pentsatua ekarri, eta hortxen inbien orain pentsatzen pixkat. Baina, joan den astean kanpoan izan itzen egun batzu, zoporretan, eta bertan nengoela egun batean aukera izan nuen leku horretako jendearekin momentutxo bat partekatzeko, musikan ari ziren beraiek, eta beraien maira gonbidatu ninduten, eta beraiekin egon nintzen, erratutxo hori konpartitzen, eta maite dut horrelako aukerak suertatzen direnean, gehiago zurea ez den leku batean zaudenean, eta bertako jendea ezagutzeko aukera hori duzunean. Eta maite dut horrelako jendea irekia dena, zu bakarrik ikusten zaituena afaltzen, eta gonbidatzen zaituena ez, bere taldera, eta beraz maite ditut horrelako momentutxoak. Gorkak esan du, eta esan behar dugu, nire maite duta da, nire bizitza aldatu didan irratsaioa, bigarren kafea. Ez du gasmatu behar esan du hortxe dago. Hortxe, idatzia dago. Oiuri, zena zure maite duta? Nik maite dut Namibeko basamortuak Hego Atlantikoarekin bat egiten duen leku hori. Justu leku hori. Jude. Zer? Wow. Ez que oso polilla da. Ete wow. Bai. Jarriko dizuet argazki bat, nahi duzu. Mesedez, behintzat streamingez jarraitzen gaitu zenek ikusiko dute, eta bestei deskripzio grafiko bat egin marko diezu. Bale. Idazle honenen moduan. Ui, ama. Banoa. Nik bitartean ere maite duta kontatzen duzu? Bai, mesedez. Maite dut, oraindik ere resistentzia txikiak egiten dituen jende hori, eta bertako dendetan, eta hurbileko negozioetan, eta aritzen den jende hori, azotopatu nun lagun bat, eta aipatzen zidan, berez nahiko kalte duta dagoela, bertako bai izan dendak, zerbitzu denda txikiak eta bestelakoak, arropa dendak, bitxi dendak, gauza asko ez, azkenean komertzio guztia, baina egun hauetan edo gara hauetan bereziki ez, gero eta joera gehiago internetez erosteko, konfinatuta dagoen jende mordo horrek erosteko ansiedadea, etxean aspertuta, eta ikusten duela bere dendatik, banatzaile aurrera eta atzera, eta dendara ez dela inor sartzen, eta ostras, pixkate mantzidan nola irudi horrek, ez? Eskaparate barrutik banatzaile aurrera eta atzera, jende aurrera eta atzera, eta dendara ez da inor sartzen, pixkatola irudi gogorra egin zitzaidan, eta maite dut ez batez egitearen, maite dut erresistentzian bizi den jende hori, eta kezkatzen dena, batzutan aurkituko ez duela uste duen arren, bere herrian, bere hirian, bere auzoan, behar duen hori bilatzen saiatzen den jendea. Azaldu berriro, Goiuri, zure maite duta? Nire maite duta da Namibeko basamortuak Hego Atlantikoarekin bat egiten duen leku hori. Txoko hori maite dut. Eta argazkian ikusi dezakezue, ikusten dira alde batetik olatuak eta bestetik kilometro eta kilometro are. Oso derra da, bilatu. Namibeko basamortuak Hego Atlantikoarekin tal topo egiten duen lekua. Maria Romero Laspiur. Kaixo. Arratsaldean, aspaldiko urte berrion. Bai, nire urteko lehenengo programa. Justo zure maite duta entzun da,
nik esan bian eman beste maiteko nukena, dela oporretan joatea. Ze ez ditut oporra asko izan, igual apustutik nahien lajun oporretan. Baina, egia esan, Gabonetan, egon nintzen, egun bat Burdeosen. Eta, bueno, erresistentzia horri buruz, denda txikitxoi eta horri buruz hitz egiten, egia da, konturatu nintzala, Frantzian askoz gehiago mantentzen direla komertzioak. Bertako komertzioak, eta askoz denda eta taberna txiki gehiago daudela hemen baino. Osea, bizitza gehiago daola komertzioaren inguruan, bertan baino hemen azkenean poliki galtzen ari dala, ez? Hori, komertzio hori, eta bebai, igual ez dala inbeste zaintzen bertako komertzioa hori, gainera ontzen bonoak eta daudela dendetan, bertako dendetan erosteko eta, bueno, pixkate bultzatzeko komertzio txikia, baina bai, kanpora juten zara eta konturatzen zara, ez dakit zeitzen dugun hemen txarto, baina beti juten gara, erostera saltoki handietan eta txikia pixkate abandona hoitzen dugula. Eta pena badala. Eta loratzen dugun gure kaliak komertzio honekin, eta beti nabil berdina esaten. Baina bai, oporretan jutia ondo dau, eta kanpoan egotia ondo dau, eta kanpokoa ikustea, eta horretaz ikastia bai, ondo dagoela. Eta honekin gero bai, nire gaiakin jarraituko dut. Inigo Porta, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ongi etorri Bigarren Kafera, Eskerrik asko. Denbora eman dizu pixkat kokatzeko eta maite dutan kontzeptua ulertzeko, ezta? Pixka bai. Zein da zure maite duta? Gai berinekin segiz, ez bakarrik komertzio lokala baizik eta ni eukin nuen Holandan eoteko zorte eukin nuen hain dela gutxi, eta ikusi nun ez bakarrik beraien komertzioa baino eta beraien produktua sortzen dituen jende askoz gehiago eta kultura handiagoa dagoela. Eta asko erakartzen dit, iruditzen zait oso asko aberasten duela bertako kultura eta bertako bizitza, eta animatuko nioke jendeari bide hortatik segitzea. Maite ditugun gauza hauek guztiekin, martxan hasteko moduan gara, 4:27 minutu Bigarren Kafean zareten, Naiz Irratiaren sintonian, eta segituan Maria Romero Laspiuru eta Inigo Portarekin murgilduko gara. Aipatzen ari garen gaietatik hain urrun ez dauden beste batzuetan. I'm afraid of change. Guess that's why we stay the same. So tell me to leave, I'll pack my bags, get on the road. Find someone who gives you all of the things I could not know. 'Cause I keep fighting all the ways I let you down so I can stay. If you want me to leave, Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian Bigarren Kafea. DJ aldatu da, Maria Romero Laspiuru dago oraintxe Bigarren Kafearen espaziontzi honen musikaren agintean, eta nabari da. Sentitu nahiko nuke. Eta Martinen Martelen jubeta ulertu honekin, Maria Romero Laspiurrek heldu nahi dio. Inspirazioari, sortzearen energia horri, eta horrekin lotuta egoitza artistikoei, eta bestein bat gai ere, Maria?
Hori da, bai, urte berria hasi da, eta, bueno, beti helburu berriekin hasten gara, ez, urtia, bueno, generalki mundu guztia, ez, hasten garela, ze ingo dugu oingo urtian, hasiko nahi berriro kirola egiten, hasiko nahi, bueno, planteamendu desberdinak, ez, kirolana beti hor egoten da, ez dakizte, dieta, kirola, eta hori gauzak beti lehenengo puntuetan egoten dira, baina baita proiektu berriak hastea, eta proiektu desberdinak burutzeko asmoak, ez? Sortzen dira urte hasieran. Eta bueno, eta sortzaile eta artistei, beti bebai, planteamendu batzuk bururatzen jakuz, en plan, bueno, ongo urtia zein got, edo zein da nire helburua urte ontarako, ez? Pixkat txarra da hori, azkenean presioa sartzen gara. Baina, bueno, ondo daue bai, martxan jartzeko eta espabilatzeko, ez? Eta claro, proiektu berri horiek hasteko, beti inspirazio bat bihar da. Orduan, bueno, inspirazioa lortzea batzutan zaila da. Eta zailagoa oraindik, martxan zauzenean eta 1000 gauza ezberdinetan sartuta zauzenean. Konbeni da inspirazioa lortzeko edo pixka geratzea eta pentsatzea, ez? Edo zuretako denbora bat hartzea eta inspirazio horri deitzea edo, denbora bat ematea. Eta ez dakit zuek ze nun topatzen da zuen inspirazioa, ze hemendikan danak gutxi gora bera gara sortzaileak. Juri, bueno, zupe bai sortuko duzu zerbait. Bueno, egunero bigarren kafearen sarrera sortzen, Hori da. badago inspirazio beharra. Ez da izan behar artista plastikoa edo musikoa edo, betan sortzen dugu zerbait, eta danok topatzen dugu inspirazioa nun baitzen. Zuek nun topatzen da zuen inspirazioa. A ber. Eske, ordutegi hontan Guatemala korronari buruz hitz egitea ez da bat ideia ona, ez? Ni gehiago inspiratzen naiz triste banago. Bai? Bai. Gau, eske horrek bebai garrantzia daka, batzuk inspiratzen gara gehiago posi gaudenean, edo beto itxen dugu lan posi gaudenean, eta beste batzuk alrebez. Hobeto itxen dugu lan, triste edo melankoliko edo holan gaudenean, orduan ez dakit. Horre bai laguntzen du inspiratzeko. Biak gertatzen zaizkidala. Gehiago inspiratzen naizela triste nagoenean, baina hobeto egiten dut lan pozik nagoenean, orduan, karo, talka. Bueno. Orduan, gorde behar ditut ideiak triste nagoenean. Sorte zaizkidan ideiak gorde, eta pozik nagoenean erabili. Hori da, ideia horre gorde, eta gero energia honakin sortu. Hori da. Ez, pixka lotzen dira. Egia da, nik uste orokorrean tristetasun hortan segun ze sorkuntza behintzat gehiago ematen direla, ez? Nik uste poesia gehiago idatzi dela tristuratik pozetik baino, musika gehiago egin dela tristuratik pozetik baino, naiz eta hor ere badagoen, beste esparru bat, baino. Eta nik behintzat horre bai sentitzen dute ez tristuran era bat, baino bai pixkatola malenkonian, ajegunetan, asko konposatzen dut. Eta bidaiatzen. Baina uste dut bidaiarenak baduela zerikusi gutxi gehiago. Gainontzeko guztia gelditu behar horretan, denbora izatean hortan, eta orduan buruan unea topatu ez duten ideia eta kontzeptu guztik batean, aeroportu batean edo tren batean egiten dute agerpena, esatu benga, jazta, hau da momentua ez. Horrekin gehiago, akaso bidaiak berak inspiratzearekin baino. Dutala gehiago bidaiatzean, batez ere bakarrik eta segun zen momentutan, lasai egoteko momentu asko sortzen direla, eta nahi egunerokoan zeiten errexea egiten tarte horiek aurkitzea lasai sortzeko edo Bai, eski bukle horretan gauz, ez? Hainbeste lan, hainbeste gauza, mobilak. Niretako mobilak itxen digu denbora piloa galtzea, eta deskonzentrazio pila bat. Askotan zateko, eski botengo basurara. Ez, egun batzuk mobile gabe, askoz beto jongo jakun. Ez gara geratzen, eta denbora osoan autobusian zoiaz, eta autobusian junan zara pentsatzen edo, junan zara ideia desberdinetan planteatzen, ez? Baina mobilakin gauz. Eta nahi gabe da inertzia moduan. Nire adibiz gertatzen zait, nik batzuetan sortzen dudanean dantzarako zerbait, askotan egiten dut pasiatzen juten aizenean lanera musika entzuten, baina lasaitasun horretan mobila begiratu gabe ez ezer, nahiago izaten dut oinez joan autobusan joan baino adibidez, eta hor batean gauza sortzen zaizkit. Eta gero gordein behar ditu, gero aztuiten zait. Eta askotan niri gertatzen zait, bidaietan, momentu baten niri asko egoerekin edo paisaiarekin. Hor begiak itxitan niri gauza gateatzen zaizkit bezala.
Eta kuriosoa, ni idazten, adibidez ez naiz askotan jartzen eta kosta egiten zai, sortzea idatziz eta bar, baina lehengo gunean adibidez hegazkinean aurkitu nuen momentu bat, eta atera zen hor. Ordu nik askotan aurkitzen dut uste ez dudan momentuetan. Bai. Bakoitzak bera momentua daka. Eta ni galdetu behar nizuen ze batzutan esaten da, benga, jarriko nahi sortzera, baina hori egiten baduzu, askotan, blokeoa gerta daiteke, ez? Niri ere hori gertatzen, benga, gaur da eguna, gaur tartea daukat, besteraz daukat, eta jarrita, ez da momentua, karo, aurkitu inbar da momentu hori. Niri pinturakin adibidez berdina paratze jata, obligatzen nahienean, en plan, benga, ontsa marrastu inbiot, ez dut holan relajauta hartzen, eta ez jata ondo ateratzen, ez da ondo ateratzen. Bia dozu denbora bat, eta ateratzea bakarri pixkat, ez? Inbitatzia, baina alde batean, bebai, bakarrik ateratzea, ez? Eta inspirazio iturri pila bat daude, junan zara erakusketa batera, bertatik inspiratu, pelikula bat ikusi, liburu bat irakurri, bidai batein, edo adibidez enkargu bat, ez? Euki. Enkarguak beti, neri adibidez, beti pixkate pereza ematen dezte, baina badakate beran gauza, azkenean beti enkargu baten atzean dau, norbaitek ematen detzuna zuri aukera bat egiteko zerbait, ez? Eta konfiantza bat, ez? Eta horrek ematen detzu, ez dakit, askotan bilurra ematen digu, baina gero bai sortzeko beste ideia batzu, ze igual ja enkargu hortan ematen dizute pauta batzuk, eta pauta horietan inspiratuta lan egitea, bebai batzutan igual errezagoa da. Badau presio bat, baina aliberean ja eskusa badakazu. Eta eskusa hauetan bebai oinarrituta, badaude beste inspirazio iturri batzuk, direla, bidaia egiteko egoitza artistikoak. Edo, ez da bidaiatu behar, ze badaude gure inguruan ere egoitza artistikoak egiteko tokiak, baina, niretako iruditzen zait aukera superron bat, eskusa bat bilatzeko, zerbaiten lan egiteko. Eta proiektu berri bat sortzeko. Eta gure inguruan ditugu pila bat aukera, adibidez Tabakaleran sortzen dira egoitza artistikoak urtero, Bilbo Arten, Azpitxiko Dinamo zentroan bebai, dala zentro bat, pixkat ez ezaguna dela gaur egun ondiokan, baina potentzial asko dakana eta aukera pila bat ematen dituna sortzaientzat, Azpitxen egonda pixkat, zerbait deskubritzekoa dena. Eta Alkizan adibidez bebai, Alkizako museoan bebai, egiten dira... Eta oso interesgarriak, bai. Bai, Urmara museoan egiten dira bebai egoitzak, eta badaudela gure inguruan ere egoitzak egiteko aukerak. Egongo dira askoz gehiago eta bakoitzak gertuago ezagutzen ditugu, baina adibidez Tolosan Topik txotxongiloaren museoan ere, txotxongilo sorkuntzan, antzerki sorkuntzan ere egon dira hemen sortutako egonaldiak, Inigo Asesitak Kandiduranga entrevistatu genituenean, euren azken lana hemen sortutakoak ziren, beraz horra ere egiten dira, eta bada hor bertan lo egiteko espazio bat, eta egongo dira, ez, olako txikiagoak diren, eta oso gauza puntualetan erabiltzen direnak ere, uste baino gehiago egongo dire. Hori da, bai, azkenean, ambito desberdinetan eta eremu desberdinetan sortzen diren egoitza daude, supongo que baskulina dizenterren, naiz eta ikaskuntzak eman, bebai egongo direla egoitza era bateko egoitzak edo horrelako zerbait, bebai. Osea, bilatzen hasten baldin bazara, toki pila badauz eta aukera pila badauz. Eta internet bidez adibidez, ipintzen bozu, Lokalizart orrialdean residencias artísticas, Europa guztian sortzen diren edo aukeran ematen diren egoitza desberdinak agertzen dira, era desberdinetakoak, arte estenikoetakoak, argazkilaritza, zinea, arte plastikoak, diseinua, danetikan pixkat, eta oso ondo dauz, azkenean topatu aldozu zerbait interesgarria, non enfokatu proiektu bat sortzeko, eta bertara juteko, eta jende berria ezagutzeko, eta, pixkate, hori, inspirazio iturri bat, berri bat eukitzeko, ez? Eta, honen inguruan hasi nintzen pentsatzen, niretako, egia dela, igual, edozeinek ez dakala aukera juteko momentu baten, beran bizitzako momentu baten edo kanpora, hilabete batzuetan edo aste batzuetan esperientzia hori bizitzera, baina, topatu behar ditugula hueko horiek, ez, gure bizitzan ziar, deskubritzeko toki hauek. Eta aurreko urtean, Tabakaleran lanean geudenean, ikerketa talde batean, Inigo Puertarekin egin nuen topo,
Inigo Puerta Tolosarra da bai. Bai. Hemen daukagu. eta bera, aurreko urtean, udan, junza Bois Butxet espaziora, Frantzian, residentzia artistiko batera, edo egoitza artistiko batera. Eta, bueno, nik Instagram bidez jarraitzen eban, eta egunero kristonen bidizia. Ez dakit tokia edo ez dakit atmosfera hori dan, baina ematen zestan, erakartzen zestan pila bat. Eta gia da gero, kasualidades bebai, hainbat pertsona desberdinekin topo egin dutela, bertan egon direnak, eta, super maravillosidades kontatu dizatenak tokiari buruz, ez? Eta espazioari buruz. Eta, bururotot zitzaidan, oso interesgarra izango zela, Inigo ekartzea gaur bertara, kontatzeko beran esperientzia zelakoa izan dan. Arratsaldeon berriro, Arratsaldeon. Hala da, jonintzan lehengo urtean karrera bukatu nuen, eta ez nekin oso ondo nundik jo, eta ikusi nuen, zezkatela, nire kasuan ezen residentzia artistikoa, baizik eta voluntario bezala jonintzen bertako tailerrean lanera. Izan ere, udarantzear lekuan badituzte residentzia artistikoak eta baita tailerrak, diseinatzaile, sukaldari eta jende artistiko famatuak ematen dituztenak. Eta animatu nintzen, bilabete juteara, eta hori, bertako atmosfera magiko edo berezi horrek 6 hilabete, 7 hilabete atrapatu ninduen bertan. Zu berez, Inigo ingenieritza diseinuko eta produktuen garapeneko gradua ikasitakoa zara. Hori bukatu eta segituan, 2021 ostean Xangain egon zinen otarte hortan, ez Erasmusa egiten. Baina zure esparrua, enpresa desberdinekin, produktu diseinuaren munduan dago, ezta? Hori da, nire esparrua hasiera batean zen produktu diseinuan, eta batez ere, hemen egiten den produktu diseinu mota da oso ordenagailuan eta irude modeloetan eta marrazkietan basauta, baina kurioso izan zen, ze leku ontara junda, ordenagailuaz nuen ikutu 6 hilabete guztietan. Ziona. Eta ez nekien ezer tailerrari buruz, ez dakit zeba hartu ninduten bertan, kasualidadea. Baina bertakoekin oso ondo eraman nintzen, Carlosekin, ere managerra. Eta asko ikasi nuen eskuz lan egiten. Eta asko eskertzen dudan zeo zer da, eta bertan jarraitza gustatuko litzateke. Bai, ez azkenean, ez dugu espilka hozedan espazioa. Bois Butxet da espazio bat Alexander von Begesak. Von Begesak. Von Begesak. Bois Butxet hori errek ere izango... Ez dakit ondo dagoen, esan da. Ez que ni frantzesez ez dakit oso ondo pronunciatzen. Igual hobeto esango da Inigo. Frantzesa erdipurdia. Boi Butxet. Boa Butxet. Hori, gizon honek sortu zeban espazioa da, oindala 25 urte, eta bertan udara guztietan egiten diren residentzia edo egoitza artistikoak daude, baita lantegiak, artista desberdinekin eta diseinatzaile desberdinekin, eta da pixkat elkargune puntu bat, irakastekoa eta ezagutzekoa eta ikastekoa, eta... Hori da, bertan jendea topatu, arkitekturan, diseinuan eta artean zentratzen dira, baina aurten adibidez egon zen lantegi bat sukaldaritzari buruz eta fermentazio buruz. Interesgarriena, nire ustez. Eta bertan iten dira hori investigazioa, jendaren proiektuak aurrera eraman, eta ez da oso zaila da definitzen, baina leku interesgarria. Piskat sinergia sortzeko espazio bat, ez? Sinergia sortzen dituen espazioa da, azkenean daka espazioaren zentroa da gaztelu bat. Bai, pasada bada. Inguru naturala da, ez? Irudi batzuk ikusten aritu gara estreminean. Pasada bat. Frantzin biztanle gutxiena dituen zonaldean dago, así que dena natura da. Animaliak ikusten dituzu bertan bueltaka eta dena gauetan. Eta baditu, ezakitian, 150 hektarea edo leku handi bat da. Eta edifizio askorekin eta hori da. Sinergiak sortu eta inspirazioa sortzeko leku interesgarria. Eta zelan bururatu jatzun bertara jutia, zelan ezagutzen zen tokia, hori lehenengo, porque
nik zure gaitxik ezagutu nuen, pixkat. Baina, bueno, konturatu nahi jende asko ezagutzen dauela, baina zelan topatu zenun? Gutxi gora berazu bezala, lankide batek hitzein zidan, harri buruz, eta hasi nintzen begiratzen tailer bat hartzeko edo, eta ikasle izan da eta boltsikoa oso diru asko eduki gabe, ezen oso opzio ona, baina ikusi nuen voluntario bezala jotea aukera batzela, berta lanera, eta animatu nintzen horrekin. Bai. Así que ahoz, jende gehienak ala ezagutzen dureko. Claro, junzina pixkat, probatzera eta tailerrian hor lan egitera edo ikastera zelan zoian tailerra, eta gero supongo hortik bai lantegi desberdinetan parte hartu ahal izan dozula, ez? Hori da, azkenean bertan voluntario bezala junezkero, 5 aste lan eginda, tailer bat hartzeko aukera ematen dizute. Orduan, aldi berean ez dizut ordaintzen, baino tailerra hartu ezakezu zuk ordaindu gabe bestela. Así que, jende gaztea, edo ezain gaztea ere bai, ez balin badaki udaran oso ondo egin, oporrak pasatzeko aukera ona da. Eta bertan, topatu dozun jendia, da, frantziarra, espainola, edo pixka danetikan, oza, dakazu mundu guztiko jendia, ala? Aurten pixka bat, COVID-ak kondizionatu. Bola, ipatu duzu, zema jende egon ziteken hor batera? Aurten, erdizka zebilen, COVID-aren gatik, eta 50-60 izan zen gehiena, baino 100 pertsona bildu ditzazke lekuak. Euskal Herritar bakarra zuzinen edo bazegon besterik? Aurten kurios izan zen, aste batean Euskaldun guztia bildu ginen, eta 6-7 izan ginen. Bai. Etorri zen arkitekto bat Bartzelonan estudia dakena, baina bera Donostikoa, emaztea Donostikoa, eta seme alabak ere bai euskeraz. Así que gai jalo bazian. Bai. Ze ondo. Eta adibidez, esperientzia honek zuri ze inspirau detzu, eta zelan eraldatu detzu pixkate, diseinuari buruzko zekasun ideia edo... Asko zabaldu dit, ikusi dut, diseinua iteko era asko daudela, pertsonalidade desberdin askorekin, eta animatu dit batez ere gauzak egitera. Ikusi dut, bertaz joan jendeak gauzak egiten dituela. Ez dela ideian edo gehatzen baizik, eta aurrera segitzen du, ez balin badaki nola egin norbaitekin kontaktatu edo behaiek saiatu eskuz egiten. Así que, lekuak beldurrak entzen dizu gauzak egitera. Ja, eske hori behar da askotan, ez? Esatia, ideia hor dakat, baina burutu ideia hori, ez? Zaiatu behintzat edo intento batein, eta gero intento hortatikan aterako dozu zerbait, eta ez baldin bat ateratzen buruan zekasuna, segurazki aterako dala zerbait interesgarria dana gero beste gauza batera joateko edo, ez? Inigo hor zuri, batetik noski inspirazioa eta pentsamoldea eta gauzak egiteko beste beste lanabez batzuk, beste erraminta batzuk emango zizkizun, baina gero errealitatean lan egiterakoan posible egiten ari zaizu pixkat ordenagailu zentrista den produktu diseinu hori ikasitako edo esperientzaren arabera eraldatzea edo oraindik badago hor pixkat bezero edo eskaera egiten duenarekin alako borroka esparroitara joateko. Hemen Euskal Herri mailan, Espainian edo hemen egiten den diseinua oso ordenagailu zentrista da, eta asko dator ikusietenagatik Italian egiten den diseinutik, adibidez, baina gaur egun niretzat interesgarrien dagoen mundua da Holandakoa, uste komentatu detela, bertan ari naiz, lan bila eta sorte pixkatekin otxaian bertan nengo naiz. Eta bertan badira diseinatzaileak bi munduen artean balantza nahiko orekatua lortzen dutenak, bai aldatetik beste enpresentzako diseinuak egiten, eta gero beraien diseinuak diseinatu eta produzitzen. Beraz, gustauko litzaidake arajun eta ikastea, eta gero agian bueltan etorri, ze bere antzekotasuna baditu Holandak eta Euskal Herriak, industria mailan industria asko daka, bizimodu nahiko... Bizikalitate ona. Espazio berdeen defentsa handia ere badago bertan, eta... Hala da. Eta iruditzen zait, Euskal Herria baduela hori, produkzio lokala erosteko eta sustatzeko bere indarra, behar da oraindik agian denbora eta jendeak ulertu dezala.
Así que gustoko litzatekean ikasi eta importatu. Gauza esango izut, seinale bat izango da, ze gaurko lehenengo mezua jaso duguna, aipatu du leno, Im Gundershonen monat mai, Jon Etxabe Arzuagak bidali du, esango nuke dagoeneko Gabonak pasata Amsterdamen bueltan dela, baina beraz ubezela xe Tolosarra da, eta uste dut, arke justu gaur hori xirita seinale idatzi izan horrek, seinale bat suposatu behar duela. Beraz, ara Amsterdanera bagoaz, badaukagu Inigo eta Jonekin garagardoa ordainduta, seguri esker gertatuko da, seguro. Noski. Jo, azkenian junin behar gara gero bertara ekartzeko gauzak ez dakize pasatzen da, baina bueno, berriztu inbia dugu pixkat hemen dakaguna, beste toki batzuetako ideiak ekarriz edo gauza berriak sortuz. Ideia onak, ze badirudi kopiatzen ditugula beste herritako ideia txarrak. Eta ideia onak baztertu egiten ditugu. Bai, ideia onak garria ditxo. Ze balitz ez dugula ezer kopiatzen, tira. Baina ez, ideia txarrak barneratzen ditugu. Eta ideia onak ez. Ez, honen bat ere barneratuko dugu, ez? A ber, baditzugu ideia onak, bai, Guk bai, esan nahi dut, kanpotik kopiatzen ditugunak gehienak txarrak dira. Ja, posible da. Ja, beharko nuke adibideak edo. After work beer bat. Zerbeza batzuk saioa bukatuta honen inguruan osnartzeko. Oina baten harrapatuen azu, bai, txarrak buruatzen zaizkit, baina honak ere, bai, daztet garbi guztan, bai. Vale. Ba, gero. Bueno, bukatzeko, galetuko nizuke, en plan, zein izango ziran zuretako toki honek inspiratu detzun kolore bat eta abesti bat. Ose, azkenean, hasi gara abestiekin, abestietaz berbaitzen eta datak ipintzen, eta niretako koloriek beti inspiratzen deste proiektu berri bat azteko. Beti, ez dakit nire buruan dau kolore bat, eta kolore hortatikan abiatzen nahi gero lan bat sortzeko. Orduan, pentsa dut, igual, guai izango zala, zer inspiratu detzun espazio horrek, bai kolorea edo abesti baten. Zerekin geratu zara, edo ze dago zure buruan? Kolore aldetik ez da zaila, eta agian oso erantzun ingenieroa da, baina berdea esango nuke, dena berdea dan. Berde mota asko, baina beti berde. Naturan bizitzea guztiz, eta arnasten da natura, eta guztiz pixkat basati bihurtzen zaitu lekuak. Eta abestialetik bi esango nuke, izan ere lekuak sortzen dituen, hainbeste emozio sortzen ditu, pixkat montaña errusiar bada, eta esango nuke, hain entzuten ari ginen Danger, da abesti, zakit, oso bizia, temporaldekoa, eta gero bigarren abesti izango litzake Heart, dala Johnny Cashen abesti tristena, eta pixka bada temporada bukatzen denean sentitzen den lehenengo emozioa. Badakizu zegertatu zaigun gaur, beste seinale bat. Irratsaioa hasi aurretik, badena prestatzen audioak, ez da gize, musikak, hau ez da kasualitatea, The Flirts and Danger Mariak bidali digu Inigo keskatuta, azken 3 kantuetan DJ-a Maria Laspiru izatetik Inigo Porta izatera pasada, baina esan diet, jarriko duz pentsatu hau saioa abiatzeko kantu bat, ez? Beti sarrera enostean, kantu bat, eta maite dutak eta hor ibiltzen gara. Eta joan dago Juri gure playlistean sartzea, hain zuzen ere dagoeneko playlistean bazegoen kantu bat, eta da oraintxe aipatu duzun kantu hori. Johnny Cashen Heart. Ze politxa dan abesti hori. Eta orduan hori zero, baina zergatik dago hau. Claro, zerrenda, gaurko zerrendan, baina noiz erabili dugu, atzo erabili genuen abesti hau, nola da posible zerrendan egotea, eta zabesti da, hau, eta, ara? Ba, Inigo Portak eskatu. Maria Romero Laspiurte, Inigo Porta, ez dakit, borobiltzeko edo azpimarratzeko beste zabarik geratzen lote zaigun, baina uste dut oso bidei polita egin dugula diseinuaren bidetik natura ingurura,
boi buxera eta boi buxa, nola zen? Boa. Boi buxe. Boa bux. Seguru boa oskatzen dela, seguru zabete? Bai, hori da basoa frantsesez. Bai. Esatea, boa. Vale. Boa buxa. Boa buxa. Boiz da Bai, boiz idatzita da basoa. Bertako kala esatezu. Vale, ados. Bertakoak alemanak dira, así que ez dakit. Ba hori, abesti batek eta kolore batek inspiratzea eta proiektu berrieken hastea denok. Urte berriarekin, proiektu berriak, energiaz beteak eta... Zuk ere badituzu proiektu berriak, Maria Romero Laspiur? Badituz proiektu berriak, bai. Ze kolore erabili duzu oraingoan inspiratzeko? Kasu honetan, bueno, bai, kolore esa bai, badago. Kolorea eta kolore esa. Baina, bai, proiektu berria datoz eta kontako detzu edurrengo asteetan. Zentzu datozen, baina bai, interesgarria da zena gainera. Osondo, Inigo Porta, mila esker, gaur gurera hurbiltzeagatik. Zuei. Eta Maria Romero Laspiur, zuri horrelako gonbidatu onak ekartzeagatik eta horrelako gai interesgarriak gureratzeagatik. Eskerrik asko. Izan ondo biloi. Aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia. Bueno, nik uste dut lehenengo akordetik argi dagoela, ze talde hariko garen. Hilak diskoarekin etorri da kenoia, bueltan ez, esango dugu, disko berriarekin. Ze bueltan, ja urte bete, esango dugu, gutxi gara bera, esan zutela bueltan etorriko zirela. Hori berak kontatuko digu, xai bandini gurekin daukagurako. Bide berri bat ez garela, hasi, baizik eta jarraitzen dugula, ez? Bueno, izan dugu oso urte guretzako frenetikoa, ez? Begaurkitu gara, talde bezala, proiektu bezala, eta gainera, idean, gauza asko pasa zaizkigu, ez? Eta haien artean, erabakitzea, disko berri bat ateratzea, ez? Hau, hilak. Gure Kerobearen 20 urteak ospatu nahi genituen vinilo bikoitz batekin, konstelazioa ditu genion, eta Claro, baina hain arrera beroa izan zuen gure komunidadean honek, ostras, esan genuela, jope, musikari gara, talde bat gara, zergatik ez ospatu, lagunekin, zaleekin, 3 kontzertu. Eta horrek ere, harrera hain politia izan zuen, ez eta hain gustora egon garen ez ensaiatzen, eta ez dakit nola esan, berriro talde bezala, ezta? Orduan hor kantu batzuk zeuden, nintuen hanik konposatuta, eta esan genuen, bai, pena merezi du, jarraituko dugu aurrera, disko berri batekin. Espero ezagun martxoak 12an, Kafe Antzokian emango dugun lehenbiziko kontzertu hortan ja, normaltasun batean egotea, baina ez bain bagade, aurrera jarretuko dugu, eta aurrera jarretuko dugu, txiko, ez? Bai, ez da. Zein godiago, ez? 8 abesti dira, kantu bakoitzak, hitz egiten du, guk asmatutako globo espazialetan pasatzen diren gauzei buruz, ez? Hori zen ideia, eta orduan, eskatu genion Arrate Rodriguezi ilustratzaileari posterra egiteko. Ezakizu zenbat hor sartu genetuen bera eta biok, pentsatzen, nola, ezakiz zer, imaginario hori trasladatzen, ezta? Guk pixka bat trasladatu nahi genuena da 2 gauza. Bata, orain gizarte hontan edo daukagun teknologiarekiko daukagun fedea, determinazio teknologikoa, teknologiak salbatuko gaitu, eta kitxo, bai? Eta berdin jarretzen dugu, bai? Planeta guztiatzen, eta berat luze bat. Eta gero, nola hain erraz komunidadeak, pertsonak bihurtu daitezkeen oso komunidade terribleak. Hau da, komunidade fascistak, komunidade autoritarioak, ez? Oso tribalak, hau ez da periodatibo, oso tribalak, eta orduan, kantu batetan adibidez sakrifizioi buruz egiten da, iketak, maitasuna eta bat. Oiun hona adibidez, da oso niretzako oso kuriosoa da, zein eta da pertsona bat nola ohartzen den, nolabait, iraultza egin zuela besteekin, baina egia esan, ez zegoela iraultzaren poesiarik. Hau da, ez zegoela benetazkotasun bat iraultzan, ez? Eta horren nola batean hori bihurtzen den, askatasuna beldurra da, samurtasuna konfunditzen da ekidistantziarekin, eta abar luze bat, ez? Eta nola gutxinaka, eta nik uste orain ere pasatzen dela, nahazten joaten garen, azkenean, ez duk esan zuen bezala gure arropak, gure estetika honek, badauka toke fascistoide bat. Eta precisamente da, pizkatxo bat bultzatzeko hortara, ez? Nola imaginatzen dugu gure burua, egoera olako batean, Europa satelitean eskegita gauden komunidade batean, eta gerota autoritarioak gara, intoleranteagoak, gerota nola izateko komila artean,
atzeruntz joaten garen zibilizazioan. Komilan diot, ez dagoelako bate behargi aurrela goazen. Hori da. Musikaria, astelenetik ostiralera, goizeko 10:00-tatik 12:00-etara. Keep Calm and bigarren kafea. Durangoko azokan izan ginen Kerobia atarrekin, orain txentzun duguna musikarian Iker Gurrutxaga lankidearekin izandako solasaldia, eta gogoa piztu digu, akaso zuei ere, Kerobiaren azken lan hortan, iak lanean, zertxo bait gehiago murgiltzeko, gurekin eroiaren agurra kantuarekin, arratsaldeko 5:00 murgilduko gara, bigarren kafean. Qui perere mutikara gogoaz, satelite zarrek bakarrik bidaiatu, zuten dena ziren leku honetan, ozeano sakonetan, oten ginen. Ezingo duzuen txikitu aukera, ezingo duzuen isilo asamblada, ezingo duzuen gurekin. Izardita ontzi abandonatua, eta ondartu tako planetaiak, bakarrik egotearen ideia, erruak garbitzeko leku baten beharra, lekuzkan poko faro bat da, berpiztu dituena, hey. Ezingo duzuen txikitu aukera, ezingo duzuen isilo asamblada, ezingo duzuen
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bostak eta 4 minutu ditu oraintxe, eta hementxe jarraitzen dugu zuekin zuzenean joan dira Maria Romero Laspior eta Inigo Puerta, eta laister izango dugu gurekin gure hurrengo gonbidatua, baina gonbidatuarekin aurrera egin baino lehen, ostegunero legez, Oiana Maritorena genbek badakartza hainbat proposamen arte eszenikoei dagokionez bihar ostirala da, urtarriak 14, eta estreinaldi pilatu dira, estreinaldi pilatu dira, azken egun hauetarako, aste honen, bihar etzita etzidamurako, ez da? Bai, egia esan ez dakit urtea, horrela astea oso politia da, eta pixkanaka joango gara ekartzen, estreinaldi hauek ona ere, eta bihar estreinatuko da, nire semea oinez pixka bat motela dabil soilik. Estreinaldia Arriagan egingo dute, Bilbon atxaldeko 7:00 eta asteburuan berriz gazteleraz arituko dira. Tantxaka konpainiaren lana da, Fernando Bernuesek zuzendu duena, eta aktore lanetan 10 aktore. Asier Hernández, Dorleta Urreta Bizkaia, Clara Badiola, Jose Ramon Soroiz, Xabi López edo Jabato, Maria Redondo, Martxelo Rubio, Miren Arrieta, Ander Irureta Goiena eta Mireia Gabilondo. Haze kuadria. Bai, egia esan, Tantxakak azkeneko lanak, jende askorekin egin ditu, Sisiforen paperean ere 12 aktore zeuden oholtzan, eta beraz, bai, apostu indartsua da, egia da Sisifo elkarlana zela, Zentro Nazionala ere hortxe zegoela, kasu honetan beraiek bakarrik egingo dute, baina emanaldi pila bat dituzte dagoeneko itxiak. Ba, gizu pentsatzen nahi nintzen? Merkatu Oiana, gaina lotxagabekeri bat esan behar dut. Ze interesgarria estreinaldi osteko afaria egiten badute, elkarrekin. Elkarrekin afari bat egiten badute, ez dakit oso pertsona interesgarriak dira guztiak, eta bakoitzak adinak ere badaude gazteagoak, eta ezain gazteak, eta beti gazteak. Eta beti gazteak. Seguro afari hori interesgarria dela. Nik uste horrelako lanen ondorengo afariak oso interesgarriak izaten direla, ez? Bai, eta politiak izaten dira. Eta afaria ez dagoenan ere kamerinoetan pixkola bis bat edo zeingo dute bestela. Pintxola bis kontzeptu hona da, eh? Pintxola bis, bai? Pintxola bis. Hor, arazoa da, azken bizpairu urte hauetan, COVID-a sortuz agertu zenetik, bizpairu ez, 2 urte beteko dira martxoan, ez da? Bai. Bai, ematen du denbora asko pasa dela, baina ez 2 urte. Baina ez 2 urte hauetan, hori momentu askotan galdu egin dela. Batzutan bai, bestetan ez, segun eta zen neurri aplikatzen ari ziren, eta estreinaldi bat ondorengo afari, parrandatxorik gabe, gauza tristea da. Bai, eta egon dira lakoak, bai. Baina, ostiralean bihar Arriagan izango da 7:00. Bai, eta lana, Argentinan ikusi zuten Fernando Bernuesek eta Mireia Gabilondok orain dela urte asko beste antzezlan batekin biran zebiltzanean musua lanarekin eta maiteminduta gelditu omen ziren lan honekin, eta beti egin nahi izan dute, baina momentua oraintxe sortu da. Ivor Martinikek idatzi zuen, eta protagonista Branko izeneko mutil bada, 25 urtekoa da bere urte betetze egunean kokatuko da antzezlana, egun horretan familia osoa elkartuko da, eta bera gurpildun aulkian dago, eta pixka bat horrek sortzen dituen zailtasunak, eta uste dut oso obra goxua dela, eta ikustera joango gara, baina norbaitek ere akaso, ikustera joan gaitezen gonbidatuko gaitu. Bai, ze entzuleak badaki atzo Jabato entrebistatu genuela, bide batez gogoraraziko dizuegu gaur, Goiurizu goraitzen duzu 6:00 edo 6:00? 6:00. Arratsaldeko 6:00, Oiartzungo udaleko pleno aretoan. Antes de bailar la lluvia. Antes de bailar la lluvia, poesia liburu orkestuko duela Jabatok, Xabi Lópezek, pianoa, errezitatua, atzo ere, musika pixkat jarri eta errezitatu zigun telefonaren bestaldetik, baina bai, galdetu genien edo eskatu genien alako gonbitea luza ziezaien entzulei eta... Gauzatxo bat da aforoa bete arte. Ez jun 6:00 eta 5:00, zagian, beteta gongo da aforoa, eta ez da zuelekurik edukiko. Baina bi gauza dira, Barkatu. Niri naiz. Hori da, gaur arratsaldeko 6:00 aforoa bete arte da egun pertsona gehienez edo, baina gonbitea ostiralean izango duten Arriagako estreinurako bota zuen aipatu dugun nire semea oinez pixka bat motelago dabil soilik lanerako eta hauxe kontatu zigun. Bai, bitu. Uneetzako ez da oskusa hondiken beharrikan. Baina da testu bat eta proposamen bat, ez dakit,
negar eta parriteko guadakanak, hortxe dauka, aukera. Eta, bai, kanpotik ez dakit nola bizitzen, barrutik bai nola bizitzu izan duten, eta gozamena da. Gozamena da, oso polita. Ozain du oso intimoa, eta eraberian, bai. Oso txehobia nua, baina kontemporaneo. Así que, bai. Bueno, lan Txehobiano garaikide hortarako gonbitea luzatzen dizugu guk ere. Eta... Bueno, hoxe, gonbitea guk ere luzatzen dizugula, hoxe kontatu zigun atzo Jabatok, gaur 6etan izango duen liburuaren aurkezpena, eta bihar Arriagan izango duen antzezlan honen aurkezpenagatik, bien gatik galdetu genion, eta horixe kontatu zigun, baina ez da bihar egongo den lan bakarra, eta estreino gehiago izango ditugu, baina gero ere aipatuko ditugu jana. Bai, bihar birritan bortxatu antzezlana Azpeitiko Soreasun eskainiko dute arratsaldeko 8etan, Lubaki Lainotxua berriz Amorebieta Etxanoko Zornotza aretoan izango da 8etan, eta igandean ere beste emanaldia izango dute Arrasateko Amaia antzokian 7:30. Altxasukoak berriz ere bueltan dira, gaur agertu da sareetan beraiek hola datozen emanaldiak edo jarri dituzte, eta asteburu honetan badituzte. Bihar ostirala Zarautzen 8etan. Larun batean Sopelako Kurtzio Kulturetxean izango dira ordu berean 8etan, eta igandean berrizko Kulturetxean 7etan, beraz, altxasu ikusteko aukera egunero izango duzue. Lehendakari gaia. Arau berria da. Hau estreinaldia da. Eta hauek ere jira bat daukate, ikusiz gero ez dakit astebururen batean arnas hartzeko aukera izango ote duten Iker Galartza eta Zuaitz Gurrutxagak. Baina, hortxe izango duzu. Hondarribiko itxasetxe auditoriumean izango da ostiralean bihar 8etan estreinaldia. Larun batean Durangon izango dira, San Agustinen 7etan, eta igandean Bilabonako gure antzokian 7:30. Izenburua esan dugu lehendakari gaia, eta hoxe da antzestuko dutena, lehendakari gaia diskurtsoa emateko prest dago, baina bapatean tik bat sartuko zaio, tardun psikiatra bat ekarriko dute, pixkat egoera konpondezan, eta beraien arteko elkarrizketa eta dialektika hor ze gertatuko da. Baina uste dut, Ikerrek eta Zuaitzek ere mezutxo bat utzi digutela. Bai, hauxe kontatu digute. Hemen gaude, Zuaitz Gurrutxaga. Ta Iker Galartza. Datorren ostiralean izango dugu Hondarribian estreinaldia, eta hortik aurrea, segi arretaz gure agenda, edozein tokitan lehendakari gaia ikusteko aukera izango ez eta. Gogoratu, lehendakari gaia. Aio, aio! Aio! Galdera badaukat. Badakigun norden lehendakaria eta norden psikiatra? Nik argazkia ikusita esango nuke Iker lehendakari gaia dela eta Zuaitz berriz psikiatra. Bai, nahi ere... Bata txuri batekin dago Zuaitz, orduan ez dakit horretik jarri ote dioten, eta Ikerrari da hor keinua hitz egiteko zea hori hola, ez? Egi esan, ez da izelatik, esan behar nuen eta esan behar nuen bezalaxe pentsatu dut kontrakoa ere esan dezakeela. Biak ezagututa, bi pertsonak ezagututa ondo, xamar, eta bi aktoreak ezagututa, gehiago ikusten nuela, horrela, lehendakari gai Iker Galartza, eta psikologo Zuaitz Gurrutxaga baino gero, justu kontrakoa ere, uste dut... Bueno, argazkia jarri dugu hemen, streaming gitartez, eta bai, badirudi... Iker, garbi dago. Iker. Edo agian. Agian gero antzezlanean ez da horrela, edo auskalo joko bat dago. Agian trampa egin izan digute. Hau, adiez da, badugu hainbat soinu teknikarik eta musikarik eta olako WhatsApp talde bat, eta bialtzen ditugu argazki friki xamarrak. Adibidez, lehenguan SM48 mikroa, 200 mikrofono, eta tartean SM47 bat. Bueno, bi mikro desberdin. Wow, bai. Oso oinarrizkoak. Ez, oso, aber zeinek topatzen duen SM47 hemen. Eta denak erotuta ikusten da, hor, ikusten zen. Nik kartela ikusi nuenean, pentsatu nuen lehenengo gauza, eta segurenturen artean egongo dela soinu teknikari ematzen, mikrofonoa. Piskat flipatu india, ze bomboarentzako mikrofonoa eta guzti jarri diote lehendakariari. Gauza bada mikrofono desberdina jartzea, eta bestea jartzea inoiz jarriko lirateken mikroak, baina grazia egin ziten, eta hortxe de kondensadoren mikroak, dinamikoak, ahotseko kondensadoreak. Hori zuzu bakarrik ikusi zu. Iker Galartzak munduko mikrofono guztiak merezi ditu. Iker Galartzak aurkeztu lezake egitaldi bat bombo mikro bat hauan. Bai. Manolo del bombo esango luke beko. Manolo del bombo.
Hautsa jarri, ez duzu ikerren. Ez, enaiz ona hautsa jartzen, saiatzen naiz, batzu bai. Hau landu egin behar duzu. Hemendik denbora batera berriz Tonoa ere, ez? Audioan entzun tonoa. Joten zaizizu denak. Hemen gaude, Zuaiz Gurrutxaga. Ta Iker Galartza. Iker Galartza. Oixe. Bombo mikroa behar dut, Ez da iratako, lase. Landukoet, saiatuko naiz. Vale, bai, jarraitu dezagun. Iker Galartzari zerreza batzutara gonbidatu, eta pixkate... Hartzen dioten, bai. Euskera eta... Bai, baina jarraitu dezagun, bestela... Vale, bai, beste estrenaldi bat ere bihar, Bidaide, Atarrabin atxaleko 7:00 eta igandean Uharten izango dira, arratsaleko 7:00. Herrietako erraldoien iruditeritik modu poetikoan abiatutako lana omen da. Handia eta txikia izatearen arteko aldeaz hitz egiten duena. Eta gonbidapena ere eskatu diet, baina ez zait garaiz iritsi, beraz beste baterako ere bilatuko dut Bidaide lan honen gonbidapena bere protagonistekin. Dantza ikuskizun batzuk ere izango dira bihar. Malditas plumas, Barakaldoko antzokian atxaldeko 8:00 eta hau estreinaldia da, baina Euskadin estreinaldia. Beste leku batzuetan egin baitute orain arte. Sol Piko koreografo eta dantzari ospetsuak gorpuztu du lan hau, eta protagonista Bartzelonako paraleloko bedete bat izango du. Izango da barkatu. Eta bere lanetan bezala ironia eta umorea erabiliko ditu lan honetan ere. Beste dantza ikuskizun bat, Gernika, Baionako eszenatoki nazionalean ikuskai egongo dena 8:00. Larunbatean 2 pase izango dituzte, bat 4:00 eta beste bat 8:00 eta igandean berriz bakarra, baina 5:00. Beraz, ordutegiarekin adibil zaitezte. Koreografoa Martin Arriage, ez dakit oso nola euskatzen den da, eta ikuskizunean bilakataldeko 5 dantzari arituko dira. Bilakataldekoak normalean euskal dantza tradizionaletik datoz, baina estilo garaikidea ere uztartzen dute. Eta lan honetan ere, hori kontatuko dute, eta Gernikaren, Gernikaren historian oinarrituko da. Eta beste dantza ikuskizun bat, ostiral eta larun batean 7:00 Donostian Victoria Eugenian egongo dena, Genoma B, La Casa de Bernarda Alba. Alba Dulake konpainiarena da, eta historia, Bernarda Albaren etxearen ingurukoa izango da, eta nahasketa bada dantza, flamenko eta zirkoaren artekoa. Interesgarria. She read the sweet Larun baterako batzuk dagoeneko aipatu ditugu, baina beste ikuskizun batzuk ere badira. Leioak, Teatro Paradisorena Lugaritzen egongo da atxaleko 6:00. Emakume bat bere bakardadean ikusiko dugu eta bere iruditeria horretan bidaiatuko du. Eta horretarako dantza ere egongo da, eta Jone Amezaga izango da batez ere dantza hori ekarriko duena, eta berarekin batera Rosa García. Kopaz kopa, Azkoiten atxaldeko 7:00. Ez da gogoratzen duzuen, Ezkonagurrean, bikote, bin emakume eta 2 gizonek elkar topo egingo dute taberna batean, eta beraien artean, egoera ezberdinak sortuko dira. Eta beste estreinaldi bat, Tarara, Ika konpainiarena da, eta zuzendaria Agurtzane Intxaurraga. Lan honetan ere aktore asko egongo dira oholtza gainean. Tania Fornieles, Kepa Errasti, Jordana Ochoa, Eneritz Artetxe, Jose Cruz Gurrutxaga, Adrián García de los Ojos, eta Iñar Sastre imaginatzen dut musikarekin. Arituko dela gaztelerako bertsioan aktoreak ere aldatu egingo dira, baina printzipioz hauek larun batean ikusgai egongo direnak. Errenderiko Lekuona fabrikan egingo dute emanaldia 8:00. Eta inoiz kontatu ezten hainbat aurren historia ekarri izan nahi dute oholtzara. San Franen bizi da Rosa eta aur biolinista bat da. Baina berak uste du bere ametxetan Liszt eta hilda dauden beste musikagile asko ikusten dituela eta beraiei esker jotzen duela biolina. Eta bere amets hoietan eta bizi duen guzti horretan lagundu egingo dio La Tarara izeneko prostituta batek. Eta pixka bat hortik abiatuko da historia hau. Beste estreinaldi bat. Eresia Lurrarin bekizu ama. Oier Zuniga Naparrak zuzendu du lana, eta berarekin batera sorkuntzan Eneko Gil eta Belen Cruz izan dira. Bergaran izango da larun batean estreinaldia arratsaleko 8:00. Abia puntua 12 heriotza izango da. Eta pixka bat hausnartuko dute ze erritu egiten ditugu norbait hiltzen denean, ze kanta eskaintzen diegun, zergatik egiten diren dolu erritu hauek, nola sortzen diren kolektiboak, eta bar. Eta gonbitea beraiek bidali digute eta gainera bideo bidez.
Ikusi eta entzun egin beharko ditugu, ea segituan naiz, hemen lanak pilatzen ari zaizkit. Bueno, musika zoragarria da, gozatu dezakegu. Joda, pianista, oso jatorra. Abai? Kaixo, Oier, Eneko eta Belen gara, eta larunbata honetan, urtarrilaren 15ean, Bergaran, Eresia, lurra harin bekizu ikuskizuna estrenatuko dugu. Gonbidatuak zaudete, eta hortik aurrera, Euskal Herri osotik ibiliko gara. Bera, zetorri. Animatu! Ze jatorrak emuxuak eta gozti dela izkigute. Badatorren astean, Eneko izango da gurean, gainera. Eneko dator. Eta Otsaiaren 3 berriz, Oier gonbidatu dugu. Beraz, hementxe izango ditugu lan honi buruz, lasai eta luze, aritzeko. Loti ederra lana, Rusian classical balletena, Iruñako baluarten izango da larunbatean 8etan, eta igandean berriz, Donostiako kursalean. Eta beste dantza ikuskizun bat, Bilboko La Fundizionen larunbatean 7etan ikusgai egongo dena, Fuego Berde. Kontzertu moduko bat proposatzen dute, oso sonoroa izango da, baina aldi berean ikusten eta entzuten dugunaren arteko harreman hori irudiekin, eta nahiko beresia ematen du lan honek. Eta hoiek, larun baterako azken proposamenak, eta igandearekin amaituko dugu, batzuk aipatu ditugu aurretik, baina beste bi aipatzeko. Zuhaitzak landatzen zituen gizona, Gernika Lumoko Lizeo Antzokian 5etan, eta Amua, iparraldetik etorriko dira Fuxanaiak, eta Markina Xemeingo frontoian eskeniko dute lan hau, atxaleko 7etan. Oiana Mariturenak bota dizkigu proposamenak datozen 3 egunetarako, estreinuak tarteko, estrenuen protagonisten gonbiteak ere entzun ditugu. Beraz, ez paduzu planik asteburuntarako, gainera, hotza behi baino guraldi ona dator, arte eszenikoetaz gozatzeko aitzakiarik, ez gozatzeko aitzakiarik, ez duzu baina eta arte eszenikoen giroan noski guk gaurko gonbidatua, kafe hutsa gurekin hartuko duena, ere prest daukagu estudioan, beraz, segituan agurtuko du Oiana Mariturenak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Esti Curiel Prieto, Zumaia, aktore eta sortzailea. Antzerkizaletasuna nondik datorkion zehaztasunez jakinezarren, txikitatik izan du gustuko antzestea. Txikitan beti zen familian umorea jarri eta txisteak kontatzeaz arduratzen zena, eta izugarri gustatzen zitzaion mozorrotzea. Antzerkia ikasteko grin hori asenaian, Iruñara joan zen Nafarroako antzerki eskolan ikastera, eta bertan aritu zen 2004 eta 2007 urteetan. Ondoren, Madrilgo Mar Navarro eta Andres Hernandezen eskolan ere ibili zen lekok teknika lantzen. Baina bere aktore ikasketak ez zituen horrutzi. Beste hainbat ikastarotan ere aritu baita irakasle ezberdinekin. Improvisazioa, klauna, jolas dramatikoa edota maskara mota ezberdina lantzen esaterako. Pero sabroso. Lan ezberdinetan aritu da, eta pelikuletako jantzietan arduradun ere ibili izan zen, baina argi ikusi zuen hori ez zela benetan betetzen zuena. Berak, aktore lanetan ibili nahi baitzuen. Profesionalki antzerki eskolak leku ezberdinetan emateaz gain, oholtza izan du bikotekide fin bere aktore ibilbidean bereziki. Zenbait antzezlan aipatzearren, 43 proiektuaren La mirada del otro, Trapuzarraren Etxita eta Ongi etorri fin de mundo, 35 huts, eta bete ingoi hau sorkuntza propioak ditugu. Horrez gain, musika banda desberdinekin kontzertu antzestuak egin ditu, eta 2021 urtean
Astindu dantza taldearen Mamma Mia gure musikala ere zuzendu zuen. Telebista eta zineman ere ikusi ahal izan dugu. Barre libreako bakarrizketa ezberdinetan, edota Agur Etxebeste, Handia, Harrilla, edota Igelak filmetan zati txikiak egiten. Gaur bere ibilbideari errepasotxo bat egingo diogu elkarrekin. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Estik Uriel Prieto. Eskerrik asko. A las flores del campo santo. No sé qué tienen las flores. Beti gauza bera kontatzen dut, baina normalean galderak ez hoienak egiten ditu, batzuk goiurik, eta nik aurreneko egiten dut, ez da galdera sakonegia, naiz eta baduen, beti gauza bera diot, bere sakontasuna ere. Saio honek bigarren kafe izena du, tarte honek kafe hutsa, eta gure galdera da, kafezalea zaren, ala ez? Bai, oso. Kontrolatu inbiar naiz kafiakin pixkat. Gauzatzen esango izut, bapatean egin duzu estudio honetan lagun bat, eta galdu dituzu bi. Eta nik automatikoa da gainera, ez da? Nik galdu dut beste bat. Bai? Ze, oianak esantzun, ez dakit noiztik aurrera, soilik gonbidatu behar zituela, kafezaleak ez ziren gonbidatuak. Eta aspaldi hontan, etorri diren gonbidatu guztiak dira kafezaleak, oiana? Ja, ez zara nire laguna izango? Ez, bai, lagunaga. Eta maite ditugu kafezaleak, eta maite ditugu kafezale ez direnak, eta denak. Bai, bete esaten du, galdera hori egingo diedala, agenda, data esan baino lehen, baina aztu iten zait, geho. Bai, bueno, urrengoan, goiuri. Bai, ez da zer pasatzen. Me muero de frío, tapame con tu rebozo llorona. Bueno, niri gustatuko litzake pixka bat, 35 huts lanarekin hastea. Hemen aipatu izan ditugu emanaldiak, agenda eta aipatu dudanean, eta uste dut oraindik baduzula baten bat, baina pixka bat lan honi buruz hitz egitean nahi dut. Zer da, zure lanik pertsonalena dela esan dezakezu? Uste dut ez dela autobiografikoa, gai ezberdinez buruz hitz egiten duzu, baina agian bai zuretzat pertsonalena? Bai, izan daiteke, izan daiteke ez da. Ez da autobiografikoa, baina bai izan dela nik nahi aurrera atea nahi izan deten proiektu bat. Nik moitu deitut ari guztiak, hau aurre ateatzeko, eta jarraitzen dut ni izaten proiektuaren motorra, eta arima, eta laguntza askorekin, laguntza oso onarekin. Baina, bai, hori da, nahiz eta izan autobiografikoa, dana asmatua da, bai nere barrutik ateatzen zian zalantza, duda, edo, ideiak, irudimena, jarri genuen hormai gainean, eta hortik atea da. Laguntza aipatu duzu, eta uste dut hemen aipatu barritugula, Mirengo Genola, eta Aitziber Garmendia, ezta? Okerrez banago, improvisaketetan hasi zinen Mirenekin, eta ondoren improvisaketa hoiek erakutsi zenizkioten Aitziberri, eta bera izan da pixka bat testua idatzi duena. Nolakoa izan zen prozesua, sorkuntza prozesu hori? Hori da, hau da, nik nire idea gutxirekin edo, zerbait egin nahi dut, grin honekin. Hoi asko da, dagoena. Bai, desente da, gutxi izan duzu, baina zerbait egin nahi dut. Eta gero lehengo pasua, eta gero laguntza eskatu. Hori da. Behin laguntza eskatu nunean, ja hor, esan hau martxan da, ez dakit zeateako dan zeinekin, baina ja martxan jarri naiz. Eta, Mirenekin hasi nintzanian lanian, nik Mirenei esplikatu nion zer egin nahi nula estenan bakarrik egon nahi nun, naiz eta pertsonai desberdinak lantzia nahiko nula, familiko inordetzan inguruko zerbait, amatasuna, gai asko, eta orduan hasi ginen improvisaketa batzukiten, Mirenekin kanpotik, berak proposatzen zizkidan ez dena ezberdinak, edo momentu desberdinak, eta hortik junginan ateatzen, batez ere, suposatzen dut nire irudimenetik, edo nire bizipenetatik, nire bizitza ikusteko puntutik, ez dena ezberdinak, eta baita ere Mirenenak, berak ere, bera ere hortxe zeon implikatuta. Eta hori da gero Aitziberri erakutzi genion, nire Aitziberrekin hitz egin danekan, pixka bat nundikan noa jun nahi nun, eta bar, eta hortik beak intzegun lehengo, ez dut esango zirriborroa, baina bai lehengo
lehengo gioi bat. Horrekin lanean hasi ginean, eta junginean pixkanaka ezaten, hau zaigu gustatzen, edo hemen tonua umorea galtzen da, edo, bueno, hor junginean. Eta ja, momentu batetik aurrea, Aitziberrek zantzun, bueno, ne arte nik egindako lana, eta oin zuek moldeatu, aldatu, moztu, pegatu, eta nahi dezutena egin. Horregatikan, jartzen dugu 3 idatzi dugula, ez? Bueno, bai, 3 arteko lana izan dalako, holako collage moduko bat. Gai batzuk aipatu dituzu, baina koka dezagun pixka bat entzulea ere zer den bertan ikusiko duena. Axun da protagonista, 35 urteko emakume bat, eta bidegurutze batean sentitzen da. Eta zuk aipatu duzu amatasuna, oinordekotza, zenba gauza jasotzen ditugu mantentzen diren hor. Konta iguzu pixka bat, non kokatzen da Axun hau? Bueno, Axunek 34 urte ditu. Langabezian, rantxera kantatzen ditu edo kantatu nahi ditu, aldu nahi egiten du. Eta bere familian dago maldizio bat. Madarikazio bat dela 35 urtekin emakumeak hil egiten diala. Direktamente. Bai. Hau dana humoretik sartzen dugu, baina, bueno, tardun bea ez dakiz egin bizitzakin, ez dakiz zentzua dakan lana bilatzeak edo ez, pentsatzen du baietz, ez, bintzat kontratu batekin juteko beste mundura, piskatola. Eta bizirik dauka bere amama. Orduan, aldi berian ez du ulertzen zeatik amama bizirik da hon. Emakume guztiak hildia, baina nire amama ez. Eta zaiatzen da laguntza askatzen, baina amama dago piskator galduta, irrati nobelak xurgatu dula esaten deu. Amamak irrati nobela mexikar bat entzuten du, ez deuruapan, te extraño. Eta hortxe da, amamak, ez dakit itzeiten du gehiago irratiakin, biloakin baino. Eta, bueno, pixkanaka hor juten gea deskubritzen, baita ere amamaren bizitza, eta, bueno, eta zerri igual garrantzia eman edo zerrek dakan garrantzia eta zerrek ez batzutan bizitzen, ez? Lehen aipatu zenuen gogoa zenuela zerbait egiteko edo grin hori, eta gaur justu Maria Romerorekin aritu gara inspirazioa, ez? Nondik datorkien artista ezberdinei, zuri nondik zetorkizun gogo hori? Zergatik kontatu nahi zenituen akaso gauza hauek? Edo eta bera guri galdetu digu, nondik datorkizu ezuei inspirazioa edo noiz inspiratzen zarete? Zaila da, Bai. Nik ustet, alde batetik dago zergatikin nahi dezun edo nik lan aiteagatik. Ez, batzutan zatezun, ni etxean baldiman hau zeinik deitu behar ditu, zeinik ikusiko nau lanian inorrek, ez? Eta nik ez baetiten, bueno. Orduan ni bai izan zala lan bat nere buruari erakusteko kapazan intzala, pixkat alduntze moduko bat, ez? Ni atean nahi dut, eta bari lan bila, pixkat. Nere leku aurkitzeko edo nere, ezateko, ni hemen naho, aktorea naiz, eta hau iten dut. Hori alde batetik, eta gero nundik anateatzen dian ideiak, nik uste estreno bat eukitzea bezalako presiorik ez dara existitzen. Idea bat berdet. Ez, baina, karo, nundik jartzen zea horri baten aurrian eta nire ustez imposiblea da, ez? Baina hasi inbertzea. Azten zeanean hor, azten dia ideak lotzen eta etortzen dia edozein lekutan. Azken aldian hitzein detola jende ezberdinakin eta bai ibiltzen eta bai gidatzen. Nik kotxean txiste asko okurritza izkit. Eta zer egiten Barre duzu libreako beraiekin? bi monologoak usteet kotxean initula. Begira. Ui, amazte hona, nik daukat, nik oaindik ezat gida baimena. Ez daukat gida, prozesuan nago, baina ez daukat gida baimenik. Eta beldur asko ematen dit, eta inigo ezin parra. Prozesuan zaude? Neri begiratu. Prozesuan nago. Eta baina beldurra ematen dit, eta gauza batek ematen dit beldur asko. Jendea ikusten dudala beti aserre gidatzen. Beti aserre doala. Orduan, salbatu dira zu pixka bat, zezu txisteak asmatzen joaten baldin bazara, horrek lasaitzen, hau, Azerretzen naize bai, konturatzen naize nola ateatzen zaigun gure. Zutan, bozina jo. Hori, berezkoa zaigun zerbait da ikasia da. Alegia, gure... Eta estresak imetan digula, ez? Osa, dala estres punto. Eta zergatik gidatzerako ordu hortan aserre... Nik esango nuke, nik hori ez, nire aitarengan ikusi dudala. Alegia, ikasia izan litekeen zerbait da. Bai, izan daiteke, bai. Baina beti zalantzan bizi naiz. Ja, nik ez nuke adibidez esango etxean ikusi detenik, nire gurason aldetik.
baina ez dakit. Eta zuk egiten duzu? Aserretzen zea? Ze horrek abia puntu bat emango liguke, tesi bat. Baina nik parre asko iten dut, Nik ikustetenean jendea zer eta pitatzen dala, eta tranquilo, txaba. Bai. Ja, para gure pixat emate. Nei parre pixat emate. Ilazai. Zaiatzen naiz, lasai juten, baina, bueno, azerratzen naiz. Eta hor bururatzen zaizkizu, neri gertatuko litzaidake bururatu bai, baina gero nik idatzin beharko nuke, baina karo gidatzen. Bai, batzutan da zazpi aldiz errepikatu, ezin zait ahaztu hau, ahazten baldin bada baita ere, etzan ainona. Begira, bai. Ez da, lasai. Bai, lasai pasa eta ez agoiatu. Eta bai, ni deskubritu nunean WhatsAppeko taldean horberarekin. Hor audio asko bialtzen ditut, ez ditunak sekula entzuten. Baina ja, botatzen baldin badezu, altuan botatzen baldin badezu, ja, entzuten dezu, ja bakizu, funtzionatuko dun edo, ez edo. Bai, ona. Politia izango litzateke talde hori hortako audioak batean entzutia, ez? Denborara. Bai. Gaur ez, utzi rebisatzen bazpan, Bai, beste baten. Lehen aipatu duzu umorearekin kontatu nahi zenutela, eta rantxerak, telenovelak, Mexiko, zerbaitengatik da hori, baduzu loturaren gustuko edo alakoren bat? Ez dakat loturarik, baina aldiberian oso neria da. Ni askotan kontatu dut txikitan, nik telenovelak ikusten ditun. Engantxatu iten nintzen. Ama lanian eta ni telenovela ikusten da. Sartzen baldin bazan igual jartzen ondora, bai, que no me pille, baina ne honen engantxatuta mordota. Eta bai, eta rantxerak eta hola pila gustatu zaizkit beti. Eta gero azten naiz entzuten, ez dut estradia supermatxistak, edo danak dramatikoak, ez da hola, alaiek. Baina bada zerbait engantxatzen ditena. Musikan agian edo ze horta. Duela gutxi, aste hontako kontua da, ikusi nuen, ez da Twitterren edo, Iruñako pertsona bazela esango nuke, Naparra behintzat bai esango nuke zala, alako ikerketa moduko bat, edo plazaratzezun pixet, Euskal Herrian rantxerek zuten interesaren inguruan, eta pixkat, antropologikoki edo jazten zuen, nuen erabate irakurri, baina uste dut bazegoela, ikerketatik edo behintzat hausnarketa sakon xamarretik. Saiatuko naiz bilatzen, baina kurioso irutu zaidan norbaitek benetan, geldiune hori hartu eta hortxe. Bai, baina kuriosoa da. Badago zerbait, ez? Euskal Herrian olako eta Nafarroan are gehiago agian, ez? Ez zaizu iruditzen, nire iruditzen zait, nire aman herrin eta oraindik, Gipuzkoako festetan, baina rantxera gehion zuten ziela. Esango nuke orain txezuk rantxera talde bat kontratatu nahiko bazenu, ziurrenik Naparra izango litzatekela. Mariachi taldeak eta horrelakoak han gehiago, ez? Eta ez dakit, Cojon Prieto los guajalotes ere bertako, ondoren egon zen Tajon Prieto ere bertakoak zopilotes txirriaus ere Naparrak dira. Bai, nik uste hor nahazten direla, akaso ez dakit zer, eta haize instrumentuekin eta ere Nafarroak baduela tradizio asko, ez? Herriko bandena eta hemen ere txarangeta goten dira, baina han Nafarroan haize instrumentu oso ondo jotzen du jende asko, esan, eta hortik ere, noski horrelako mariachi talde bat osatzerakoan, ez da bi trompeta mitikoak dira, ez? Horrelako rantxeren soinuan. Zu ikerketa interesgarria. Akaso idazleare ekar dezakegu, euskeraz baldin badakit? Bai, baina, topatzen dudan. Hortan nahi zine. Bai, justu jarri behar nion aurreko gonbidatuaren galdera. Inigo azalduko dizu. Bai, hemen kateatu egiten zaituztegu. Kateatzen zaituztegu bi modutara. Bat, behin etorri zaretela, badago joera ezin azaldu daiteken bat, bigarren aldiz etortzeko. Edo zuen gainen ibiltzeko, edo behin eskatzeko aizu, 5 minutu telefono, zaino kontaigu zu estrenua hau nola joan den edo beste hau. Eta beste modu batera ere kateatzen zaituztegu, zuen artean, arte zenikoen protagoniston artean. Aurreko astean Fauzi izan zen gurean, eta ark galdera bat utzitu zuretzako, zuk datorren asteko gonbidatuarentzat utziko duzun bezalaxe. Eta normalan esaten dugu, da oianak esango dizun orden, baina dagoeneko badakigun orden. Bai, eneko Gil izango da. Hala ere, astean zehar eskatuko dizu, eta Fauzi galdera labur eta zehatza bota du. Zein da antzerki mailan gordea duzun proiektu hori eta gauzatzea gustatuko litzezukena? Ostras. Zerki. Jo, ez dakit gaina bitunen torren pentsatzen,
ze galetuko hit, eta ze. Eta galetuko hitze proiektu ditudan, eta joain nao modo blanco, modo bestakit. Osa, que galdera hau da pixkat. Ze proiektu? Ai, lasai. Pasa dezakegu. Super txarra. Txanda pasain dezakegu. Ez dakit, naho oso irekita gauza kitea. Nik bitartean topatu da ipatzen izuen ikerketa hori. Bai, Euskal Herrian rantxerak entzuteko ohitura ikertuko dute eta Lostenan Pastaldena farra da proiektuaren atzean, eta ikerketa honekin mexikara besti euskaldunek dieten estimoa dokumentatu nahi dute. Puro relajo taldea ere hor tartean omen da, bai, Lostenan Pastaldearekin harreman estua dutelako, eta hortxe da biltza, ez dakit askoz gehiago, baina, gertutik jarraituko dugu, ze badakite euren artean euskal iztun asko badirela, eta akaso hemendik tarte batera ikerketa gauzatu dutenean, aukera izango dugu, honi erantzuna emateko, eta bida, orduan, kateatuta, ez ziren gana joko dugu, izu esti, nahi alduzu bueltat eman, Ondo, egon nahi zadi. Beste ikerketa bat egin dezakegu telenovelen inguruan. Zergatik, adinoietan, telenovela eskutuan. Zergatik. Eta gainean ikustu telenovelen ezaugarriak ere aldatu egin direla azken urteetan, ez? Orain ez Turkiar herrialdea, datuzen herrialdeak. Bale. Ez, gertatzen dena danetan berdina da. Nik hasierati dakizu, dena, baina lare, hortxe. Nik aurrekoan ikusi duen Turkiarroitako bat, eta esaten nun, ez gealdatu duela. Aurre iritzien gatik, eta estereotipoak, eta esaten nun, baina berdin jarraitzen dut, bai. Bai, eta dramarako ze hori, ez? Nik uste du igual dakalako punto humorea, daka igual novelak, ikusi dezakezu beste puntu batetik bezala, ez? Esketxerako iturri bat badira, ez? Maldita lisiada munduko esketx hobena da. Maldita lisiada! Era munduko esketxik hobena. Bueno, berriz ere 35 utxera joko dugu, batez ere lan honen inguruan arituko gara gaur pixkat. Asun, eta aipatu dituzu Amona eta Biloba. Ez dakit hasieran 3 belaunaldi ama ere agertzeko asmoa ote zenuten, bai? Bai, nere ideian bai izan 3 agertzea, baina gero lanean hasi ginean, ama beste plano batean utzi genuen, eta Amona Bilobaren harremana da. Agertzen da ama, baina esaten da, nola hiltzan, 35 urte bete zitunean hiltzan baita ere, orduan, hor... Eta nola izan da bi emakume hauek gorpuztea esan nahi du, nola landu dituzu pertsonaiak, Amonarena eta Bilobarena? Hor zalantza batzuk eontzian baitaren nola egin, beraien artean elkarrizketa zituzten ala ez eszenan, eta askenean badituzte. Eta arropa aldatu edo ez. Hor, zalantza asko zeuden ritmo aldetik edo nola geratuko zen. Eta nola landu ditudan, nik gorputzetik lantzen dut, orduan gorputza nundakan bakoitzak ze energia maila dakan, edo energia nundakan, nola hitz egiten duen, esatakit esplikatzen dure lana, Bai, baina ni ulertzen. Eta aldaketa oso askarrak egite ditut, eta ni beti oten ez hor pentsatzen, Amona ez da ikusten, edo txikiegia aguandikan findu behar dut Amona nolakoa dan, gaina nola arropa edo raskera aldaketarik ez da hon, eta gero kanpotik beti erantzuna izaten da, oso argila da, noiz dan bata, noiz bestea da, benetan, ze ondo, ez? Baina ni beti naho zalantza horrekin, ze da, tak, eta politia da, esaten dizutenean, nabaritzen dela, itezu, zerbaitetan nahi naiz. Jakina, bai. Energia, nik oso argi, edo ez konfunditzen, eske oso argi dakat bi personaje desberdinak diala, hitzeiten nahi diala, ezagita pixkate kuriosua eta gustatzen zaidan momentu bat. Bai, ze polita. Gainera aukera hori izatea batetik bestera eta berehala eta zu bakarri zaude hor. Bakarrizketetan ohituta zaude eta gainera hasieran esan duzu argi zenuela zuk bakarrik egon nahi zenuela holtzan. Nago ohituta bakarrizketetan, Ez zaude ohituta, ez? Bizitzak eman didan zerbait da. Begira. Nahi gabe jun naizena. Nahi gabe horrela tokatu zait, baina
nik nahi dut jende gehiagorekin Talde lana gustuko duzu, bai. Ez, talde lana gustatu dut asko. Eta hori izan zen gehiago, erronka bat niretzat, eta gero hortik aurrea konturatu naiz, bai, askotan bakarrik egiten dutela lana, gero barre libreako bakarrizketak etorri zian, eta, bueno, baita ere eroso sentitu nintzen. Baina ez da lenotik, ez dakit, nik ez nuke esango itutana honik, Bai. Baina, bueno. Gustatuko litzaizuke beste bakarrizketaren bat egitea, edo beste lanen bat horrela egitea, edo etorkizunean akaso taldean gehiago nahiko zenuke? Oraintxe bertan igual talderako gogoa dakat. Ez pixkate arropatuta sentitzearena baita ere, ez? Bakarrizketa egitea da marabila bat, da montaña rusa bat, lagun batek ezatezian bezala, bai, da pasote bat, baina, noiz behinka, pixkat, lagosito, eta beste norbaitekin, eta... Talen aipatzen genuen estrenaldi, edo estrenaldia ez den emanaldi baten ondorengo faritxoa, trago batzuk hartu, teknikoakin ondora maten bazea, bueno, berekin zebaz, baina... Zure kasuan, noski, ja. Baina batzutan bada, bukatzen duzu, batez ere igual bain... Zein da teknikaria, zurekin? Aldatu ditut, baina, bueno, Mikel izan da, uinatik etortzen dira, eta Mikel Landa? Bai, Mikel Landa. Txako muku mutila, horrekin ondo molateko zinen, ba. Baina aita izan da, eta bajan da. Espero ontzien, bai. Bai, eta, bueno, Mikelekin nor kainitan bat edo hartu dugu, edo bintzat, urbaso bat, edo pixkat relajatzeko. Ze batzutan, zoaz etxea kotxian da, eta zeiten da energia guzti honekin, ez? Bukatzen dezu hor top. Igual ordutegia zeon egun hauetan, daula, ez zeon tabernaik irekita, ez erreta, eta oain etxea, eta azeitet, nire honekin. Bai. Ez dakit hau horrela den, irakurri dut elkarrizketaren batean, orain gutxi arte ez omen zinela sortzaile sentitzen, baina orain esango zenukela baietz. Bai, hori da, igual orain arte, bueno, aktorea nintzen, eta bai, egiten dituen gauzak, eta... Baina aldi berean pertsonaia sortzen zenituen, hori da, baina ni ez nun nire burua ikusten sortzaile bezala, naiz eta egun osoa sortzen bilen berez, ez? Baina bai, nik pasatzen nuen aktorea naiz eta kitxo. Baina igual, ohartzen ju naizelako pertsonaiak sortzea baita ere sortzailea izatea dela. Eta baita ere ukitutelako beste aukera batzuk nun nik atera behar izan ditudan lanak aurrera edo... Eta, bueno, hor derrepente ikusi naiz, bai, sortzailea naiz, niretzat, besteentzat, bueno, bai, baina, hor jarri dut dene burua, zakit. Lan hau sortzeko egoitza modukoren bat izan zenuten Azpeitin edo izan daiteke bai, ez da? Azpeitiko topaketetan estrenatu genuen, eta bai, bueno, Zumaian, nik Zumaiko lokaletatik tiratzen dut, asko laguntzen didatelako kulturatik, eta orduan bai Zumaian, bai Azpeitin, gero Dinamoa justo estrenatu behartzuten, eta Dinamoa espazio zoragarri hortan egoteko aukera izan genuen ensaiatzen. Justu Mariak lehen Dinamoa aipatu du, Iruk hortxe lana Iraia eta Mankai eta Erikana ere hortxe izan zan, horra aritu ziren. Eta Azpeitin zeundela, uste dut zurekin batera beste proiektu batzuk ere bat zeudela, eta zuk pentsatu mentzenuen, agian ere klasiko egia da, bestea performance tankerakoa dira, ni hemen nola kokatu. Ze kuskusera, nuna entzun dezu hori, nik ez dakit ez da nuna esaten dituten gauzak. Nik bazpare kuskusiat biten dut, abestateatzeten. Kuskusera? Ez dakit nondik atea dut, baina da. Ikasleek beti esan didate oso kuskusera nintzen, beti esaten zidaten bai. Bai, hori da, ontzian lau estrainu bakarkakoak, Maite Aizpurua, Xanti Agrezabalaga eta Erika Olaizola. Eta, bai, sentsazioa zen, Erika panpina egin zen, usatu zegoen pila bat, Xantirenak beste rollo bat, eta baitare pila bat, eta Maiterenak baitare, eta zen, igual neria izango da, ez da tan klasikoa, edo dan komertziala, edo, baina, gero aldi berian pentsatzen dut, ez. Oso, ez dut uste, nire, eta hor, gauza horiek zalantzan edo urduri jartzen naute batzutan, eska izan bertzea supertransgresora, eta ez banaiz, ze gertatzen da ez errez, ez? Ez dakit edo bai, baina zeatik izan bertzea. Eta orduan, estrenatuta gero, derrepente, pausatu nunian pixkat, ezan nun, oso ni da, antzeslan hau, oso neretikatea da, nire estiloa daka, eta posik, no? Claro. Eta ez dakit izango dan transgresorea edo ez, edo klasikoagoa edo ez, baina oraintxe bertan, nire bizitzako momentu hontan, nirekin oso ondo doana da. Gero igual, mendik urte batzuta beste hauzatzuk, baina...
Ez pentsatzen ari nintzen mundu guztiak zerbait transgresorea egiten badu, azkenean transgresoreena dela ez egitea, zu izatea. Bai, begira. Datu politia. Eso, Eta non ikus zaitzakegu urrengo dataren bat, baduzu baten bat oraingo zitxia? Bai, ointxe bertan, martxoak 17an abadinon. Martxoaren 17an abadinon. Ados. Eta espero dut gehiago bateako diala. Bolo desente egin dituzu, bai, orain arte, egin ditut, mazte gitu gehieta bostok eta 6 bat edo atera dira. Bueno, ja bi urte noa nekin, pandemia, zaitze, faroi bat izan zan, fiskat gorra, estrenatu genuen, saro, 2019ko azaruan, orduan, derrepente gero martxoan, bai, eta fiskat izoztuta gatu ginen, baina gero mugitu da, eta porsik, ojala, gehiago moitzen bada, hobeto, asko hobeto. Bai, guk hemen esango dugu, agendan beti bezala. Beste lanen bat, egin duzun beste lan bat aukeratu dut, La mirada del otro. Lana, uste dut bertan ordezkapen bat egitera sartu zinela, eta galderatxo edo egin nahiko nizuke, Maria San Miguel da konpainiaren burua, kanpotik etorritakoa, eta pixka bat kontatzen du, Maixabelekin gertatu dena ere azkenetan, kanpotik etorri dira gure historia kontatzera, ez? Ez dakitan zer giontan ere, olako zerbait gertatu ote zen kanpotik etorri, eta hemengo historia bat kontatu. Bai, ordezkapen bat egiten egon nintzen, Maria San Miguel ezautu nun Mar Navarro eta Andres Hernández-en eskolan, eta oso lagunak egin ginen, eta, behak bazekan politikoki mugitzeko interes bat edo, nik apenas ez nuna, nik bastante pasota izan naiz edo, ez dakit. Eta, behaz izan mugitzen eta oso interesatuta zeon konflikto basko edo, deitzen zaiona. Eta, nik nire ikuspuntu bat ematen nion, eta horrek asko begiak desente askotan ezaten du, puntu bat izan nintzala ni, ikusten nula bizitza beste modu batea, beak etzuna espero, eta egon zan asko, egon da urteak eta urteak investigatzen, elkarrizketa asko egiten. Ikerketa lan ikaragarria egin du. Bai, ikerketa handia, bai. Esango nuke bai biktimen senideekin, baita biktima horiek sortu dituztenekin, uste ikerketa lan hona egin dula. Bastante mamitu da edo sartu da barruraino. Egia da, Mariak eta nikarekin harreman pixka badaukat, baduela bere ikuspegi politikoa nahiko garbi. Eta hor, ikuspuntu ezberdinak sortzen direla. Bai. Nik luze inuen berarekin emanaldi baten osteko pote bat hartu hori, eta egia da, hor baduela ez berak oso idea bat osatua. Bai. Dagoeneko. Orduan nik asko eskertzen nion adibidez beti, zan enola sartudan barruraino, ikerketa bat egin dula, eta bide handi bat egin dula. Zizanetik onarte, gauza asko, bereak zaten du, aldatu ditula, pentsattzeko modu asko horregatik. Eta orduan, bigarrengo, beak trilogia bat egin du, eta bigarrengo obra hortan, zegoen aktorea utzi zuela, junintzan beste herrialde batera joan zan, eta santzian nahi, parte hartuko nun. Eta, hor sartu nintzen. Eta asko mugitu zian nahi, igual horregatik nekan politikarekiko igual ez nintzala asko sartzen, eta derrepente olako antzeslan baten egoteak nahi asko mugitu zian, eta batez ere Euskadin egiten baldin bagenun, uste, Donostin egin nun. Deferian izan zinetan, ez da? Eta, nahi barrutik mugitzezian asko. Eta uste, horratik ez zula oso ondo, ez nintzala, ez detela jarraitu beraiekin lanean, bion artean olertu genuen, niretzat gehiegi izan, gehiegi esponitu behar nintzen, horregatik ez, zatezu ikuspuntu bat, kanpo ikuspuntu bat da, baina ikuspuntu bat ematen aizea baita ere, eta nahi horrek, ez nun nahi. Oso sentitzen edo, ez? Eta iruditzen zait, izugarrizko lana egin dula, eta berdin, gauza batzuk interesa sortzen diete, ados egon naiteke edo, ez? Baina zergatik datozen kanpotik kontazitzaitea, ez dakit. Nik benetan uste dut naiz eta berarekin ados ez egon, batzutan kanpotik etortzea ere beharrezkoa dela, guk gurean euskal gatazka deritzogun hori soilik aztertu beharrean, eta iruditzen zait lan interesgarria dela, eta ez dela lan ikaragarri dogmatiko bat.
baduela irekiera puntu bat, eta batez ere uste dut topatu dutela lau hiru proiektu horretan halako lasaitasun edo goxotasuna oso kolore politiko ezberdinetako biktima, politikari eta pertsonak, ez? Hori esan da, bai, batzutan egia da, nabaritzen dela, gidoilean eta daude esaldi batzuk, testuan aukera batzuk, ez? Aktore bezala pentsatzen dut, ez direnak erabat eroso izango, zen mugitu bertzaituzte eta hor badago autu bat, ez? Bai, nik kasu honetan, justo honintzan zan La mirada del otro, eta La mirada del otro da justo, hori Maixabelen, ez dut ikusi pelikula, baina, bueno, imaginatzen dut izugarrizko antzaukiko duela, ze nik Maixabel ezautu nun baitare. Bai, deferian uste dute ontzara sola saldi batean, ez? Eta zan hori, deitzen zaio, biktima eta biktimario, ez? Eta ni nintzen, erdikoa, aztu zait izena. Bitartekaria? Bitartekaria. Orduan, bitartekaria izate horrek baitare jartzen zian beste puntu bat. Bueno, ez naho horrez, rurruti edo. Bueno, ez da erresa, eta gero gainera egin behartzan, bueno, egiten dituzte sola saldi hauek, oso interesgarria diala, beste ahots batzuk entzuteko, baina hor bai ikusten nintzala ni, oso esponituta, ez? Bueno, ez dait. Bai. Danetik ikasten da, eta esperientzia polit bat izan zen, oso gustora eta berekin harreman ona jarraitzen dut izaten. Berriz ere 35 dutxera bueltatuz, oso argi zenokan hasieratik lantaldean izango zenituen hoiek emakumeak izango zirela. Hori bai. Bai, hasieran gainera bilatzen egon nintzen, bueno, zidan jende guztiak baietz ezan, ez? Edo nik esnekan ezo argi ere ez zeinekin lan egin nahi nun, edo eta gauzetako bat zan emakumeak izatea, ze banitun beste aktore edo zuzendari batzuk edo baita ere gizonezkoak agian zendu nabaga izan dezak nik nahi deten goxotasuna edo, bueno, baina emakumeak izaten nahi nun. Piskat buru gogor hor. Eta aipatu dut musikal bat zuzendu duzula, ez da? Azken ikasturta. A ber, ez dut musikala zuzendu, izan da lan... Kolaborazio. Musikarekin askotan lan egin izan duzu, musika bandekin, antzestuz eta horrelakoak. Baduzu hor musikarekiko zerbait? Musika bandan jotzen nun, gaztetan, flauta. Eta, nik uste lehen hasierako lanetarikoa behaiekin hola izan zala, nik antzerki eskolan ikasten nun, bandan zerbait jo behar genuen, da estingo ezu hau edo presentatuko ezu, eta hola ziginan nik uste pixkanaka. Eta bai Zumaiko bandarekin, oso erlaziona dakat, bertan jotzen dutenekin, eta zuzendariekin eta bar, pasadian zuzendari desberdinekin, eta orduan baskotan hartzen dute, bueno, deitzen dira eta izu ingo deu zerbait. Eta Mamma Miarena izan da beste, bueno, desberdina izan da, astindu dantza taldea da, Zumaiko dantza talde bat, proiektu bat egin behar zuten, zala Mamma Mia dantzatu behar zuten, eta musika bandare jarri du musika, eta beslari batzuk egon dia, Zumaiko, bueno, Hiru Zumaiar eta Zauztar bat, eta, bueno, oso politia izan da, eta nahi eskatu ziaten, dantza eta dantza artean estena batzuk edo nahi zituztela, eta oso irekila zekaten, ez dakigu zer nahi deun, baina zerbait. Eta nik proposatu nien behaiek dantza egiten duten behaiek, hauek da jendea, Zumaiko jendea 50 emakume eta gizon, hau da, eta gustoko dutelako egiten dutenak. Eta orduan proposatu nien behaiek izatea antzestuko zutenak, eta dantzari buruz hitz egitea estena horietan. Orduan elkartu naiz, parte hartu nahi izan antzerki zati hortan parte hartu nahi zutenekin, eta behaiekin ensaiatu ditugu estena batzuk, behaien gogoetatik, behaien esperientzietatik, eta, bueno, esperientzi politia izan da. Orduan, musikala sortu da alde batetik dantza, bestetik banda, eta bestetik antzerkia. Orduan, ez naiz musikalaren zuzendaria, baizik eta antzerki zatitxoen arduraduna. 2 minutu eskas arratsaldeko 6etarako eta guk agurtzen hasi beharra badugu, beraz, bigarren kafe hori hartzeko aukerare bilatuko dugu noski eta itzakia topatuko dugu, estik hori berentan mila esker gorgurera horbiltzeagatik, eta kakapila. Mila esker, eskerrik asko zuen gonbiteagatik. Eskerrik asko. Oian, zuri datorren ostegunera arte? Hoxe, San Sebastian eunen, baina mentxe izango naiz. Gehiori zubiera arte? Bai, banoa, elkarretaratzak herri askotan gaur 7 tuterako erailketaren gatik.
Je lui ai dit aime-moi. Bagoaz bihar arte Goiuri. Bihar arte. Eta zuei entzule plazer bat duzue, bihar arratsaleko 4etan hemen izango gara naiz, irratiaren sintonian, Txillardegiren figuran inguruan asko arituko gara, bidaiatu ere egingo dugu, Kontxita eta Marimi gure amonekin ere, akaso Txillardegiren figurari ere helduko diogu, eurek ere ezagutuko zuten ondo, badakizue 10. urte hurrena, bihar bertan, beteko den horretan. Gu bagoaz izan ondo. Aio. Keep calm and bigarren kafea.